Naiz irratian, bigarren kafea. Urduri jartzen ari zara. Bai? Zertan ari gara? Gure ordua da? Hitz egiteko ordua da? Eben kokatzen gabiltza. Egun honetan ongi etorri entzuleok bigarren kafera, bai, presaka gabiltza, eta zuek ere akaso Sevillara abiatzekotan, bidaia eguna izango da gaurkoa, realzale askorentzat bihar jokatuko baita, duela gutxi Pellilekun alankidearekin aipatu bezala, Atletico Madrid eta Realaren arteko Errege Kopako finala. Klubak esandakoaren arabera, Realaren bitartez salgai jarritako 26.282 sarrerak agortuta daude. Baina realzale gehiago izango diraan, Espainiako Futbol Federazioak sarrera gehiago saldu zituelako. Baina lasai, sarrerari gabe doazenek ere ederki pasatuko dute eta fanzonean festa, parranda eta kontzertuak, tartean nogenena. Behin da berri zentzuten zaitu, ni okertazu zuzen, ta egunero egun kontu berri, ta gauak beste hoe baten, berriro elmugak kansa ziren. Menetzauden arren, noiz arte, segi kantu zarrau kantatzen. Menetzauden arren, noiz arte, segi kantu zarrau kantatzen. Benetan espero dut liskarrik ez egotea, horrelako futbol partida garrantzitsuetan badakizu istiloak sortzen direla askotan, eta nik kezkatuta nauka gai horrek. Bai, Juan Dadila baketxu gaurko egunez amaitu zen guda bezala. 86ko apirilaren 17an inoizko guda luze eta baketsuena bukatu zen, 335 urteko gerra. Ingalaterrako bigarren guda zibila amaitzear zen. Espainiatik independentzia lortu eta gero 1651an Herbehereak haien aliatu izandako Oliver Cromwellen parlamentarioen alde lerratu ziren, erregezaleen aurka. Azken hauek, Zili uhartetan gotortuta zeudenez, hauei guda deklaratu zieten eta ontzi bat bidali zuten. Hauek ordea, berehala errenditu ziren, eta Herbeherei gerra deklarazioa bertan bera ustea ahaztu zitzaien. 1985an, Zili uharteko kontseiluko presidente Roy Duncan historialariak Herbehereen guda deklarazioaren kondaira ikertu, Herbeheren Londresko enbaixadara idatzi, eta oraindik gerra deklaratuta zegoela jabetu ziren. Enbaixadore herberetarra uhartera gonbidatuta izan zen, eta bertan eman zioten amaierak gerrari sekula tiro bat bota gabe. Gizadiak maite mina, izadiak areta mina, etorkinak. 335 urte, gudan ez dakitzarren bitxiagoa, hain guda luze bat edo historiako gerrarik. Laburrena, 38 eta 45 minutu artean. Horiz izan zen historiako gerrarik laburrenaren iraupena. Gerra anglo-zanzibariarra izan zen, 1886an gertatu zena. Uharte hartan, Khalid ibn Bargasek bere burua Zanzibarko sultan izendatu zuen bere osaba egun batzuk lehenago bapatean hil ondoren. Eta ze izan zen bere lehen erabakia? Erresuma Batuari gerra deklaratzea. Britainiar inperioak ordu erdi pasatxo irauntzuen borroken eta bomben ondoren sultanak bandera zuria altxatzea erabaki zuen. Tira,
Batzuetan garaiz erretiratzea garaipen bat izan daiteke, Alley dances and the audience applauds. Though he's bathed in sweat, he hasn't lost the style. Alley, don't you go downtown. You gave away another round for free. Oh, me, I'm just another face at Zanzibar. But the waitress always serves a secret. Errealitateak askotan fikzioa gainditzen du. 1880an Espainia eta Estatu Batuak izan ziren aurkari Guam uharteko guduan, baina lasai, liskar horretan ere etzen inorril. Izan ere Espainiak xehetasun txiki bat ahaztu zuen, agintariei gatazka bat hasi zutela ohartaraztea ahaztu zitzaien. Esaten dute, Estatu Batuetako itsasontziak uhartera iritsi zirenean, uhartetarrek pentsatu zutela, ohartarazpen salbak agur salboak zirela. Eta beraz, etsaiak beso zabalik hartu zituzten. Hori bai dela gatazka adiskidetsua. Ba, entzun beste bitxikeri hau, Lehen Mundu Gerran, Patrick Fowlerk, Frantziara bidali zuten soldadu britainiarrak, gudu guztiak saiestea lortu zuen. Metodoa, klasiko bat, armairuan ezkutatzea. Frantziako Bertri herriko etxe batean egin zuen 2 auzokideren laguntzaz eta 4 urte eman zituen bertan. Hiltzat eman zuten, baina 1918an Fowler armairutik atera zen emakumez jantzita. Frantzia askatu ondoren bere herrialdera itzultzea lortu zuen. Bihotzean baina mugarik ez bizitzan, nire gainean zauri gabeko arima azken jaiotako izakia nauzu aurrean. Liskaraka mozorro bat sortzen ari da. Tira, utzi ditzagun liskarrak alde batera, bai? Badakizu ez egun den gaur? Bueno, ez da gitu estirala. Horrez gain, xaguxarren mundu eguna da. Aira. Bai, hau ere existitzen da. Animalia liluragarri hauen funtzio ekologiko kalkulaezina aitortzeko eta biztanleengan haien garrantziaren eta kontserbazioaren inguruko kontzientzia sortzeko aldarrikatu zuten egun hau. Bueno, eta gainera, ospatu beharreko efemeride bat da gurean, izan ere xaguxarrek eta kafeak lotura handia dute. Saguzar frugiboroek kafe zuaiskaren gerezia kontsumitzen dute eta alea bere horretan mantentzen dute urdeian, gerora ale horiek osorik jasotzen dira xaguxarren gorozkietatik. Ale honekin kopiluak izenez ezagutzen den produktu bat egiten da. Hau da, munduko kaferik garestiena, entzuleok baten batek Indonesiara bidaiatzen utziko didazue, edo arabazoazte ekarriko duzue pixka bat. It's early in the morning, about 2:45. I'm sitting here talking with my baby over cigarettes and coffee. And to tell you that, dog, I've been so satisfied. Segizu Indonesiara inigo, baina nik nahiago Afrika. Gaurko egunez jaio zen Karen Blixen 1885 Danimarkan. 1914an Keniara joan zen bere senarrarekin kafea landatzera, eta geratu zen dibortziatu ondoren 1931 arte. Horrek idazleari bere bi pasio handiak ezagutzeko aukera eman zion, Dennis Finhayton abenturazale ingelesa eta Afrika. Blixentzat beti askatasuna eta arraza eta genero desberdinetako izakiekiko harreman afektiboa irudikatuko zituena. Dennis Finhayton izan zuen harremanak inspiratu zuen Afrikako Memoriak pelikula, film ospetsua, Sidney Pollackek zuzendua eta Robert Redford eta Meryl Streepek antzeztu zutena.
Asiarako piluak dastatzera, Afrikara, kafeaz gozatzera, ez da plantxarra, baina munduko kaferiko isoena ez aldago Kolonbian. Bueno, hori diote adituek, ez? Horregatik, kafea landatzea herrialdeko motor ekonomikoetako bat bihurtu da azken urteotan. Kolonbiar bati galdetzen badiozu, harrotasunez esango dizu bere herrialdea erreferentea dela kafegintza. Eta gaurko egunez hiltzen kafearekin harreman estua zuen kolonbiar bat, Gabriel García Márquez Gabo 2014an izango dira Kolonbian dozena batzuk ehunka Macondo izeneko kafetegi. Sobre algún puente del delta del Nevar, la noche blanca cautiva y revela cada suspiro de ley. Kafea ingauza garrantzitsua zen García Márquezentzat 100 urteko bakardadea liburuan Makondoko biztanle guztiek goiz zero hartzen zutela. Azukrarik gabe, behiak jetzi ostean eta esnearekin nahastuta noski. Pentsa Aureliano Buendia koronela ere ia hil egin zen, ez baitzen konturatu bere katiluan desegindako estriktinaz pozoindu nahi zutela. García Márquezek esan zuen, idazketaren ordu luzeak jasan alizateko oso beharrezkoa zela kafea. Beraz, gaur bere omenez hartuko dugu katiluka dabana. Bueno, inigo kartuko ditu 3 eta horrela Hoxe, ja... konpentsatuko dugu. Hori da. Gonbidatoi ere eskaini beharko dugu kafea, Akaitz Sarasola dator, aspaldiko partez. Zikuinak izango ditugu izpide. Ta Manu gainerekin hitz egiteko aukera ere izango dugu. Eta noski, arte eszenikon agenda ere prestatu daukat. Eta kontutxo gehiago. Ba, entzuleo, kapirillak 17 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Hau jende zozua daukaguna inguruan, Oiana Maritorenak enbe egunon. Dantza hola fulamentuz egin dugun erdiko kideetako bat. Hoixe. Ze iruk egin dugu dantza eta beste iru hemen. Paixpanen moduan beide izan ditugu. Goiuri zei Zarandia egunon. Hello. Hau bere dantzan. Bere kasan, aske, arimaske. Bueno, gaur, Sevillanak dantzatu arko ditugu, ez? Egia da. Pixkat badauka gure dantzakola. Cojo la manzana, la como, la muerdo, la tiro. La cojo, la bajo, la enseño, la muerdo. La vuelvo a pisar. Pisar, falta zen. Baina ondo esan du. A bere, barkatu. Nik ikusten dut hemen gauza bat. Eta da, noak badakiela, hau nola den, nola daba. La cojo, la muerdo, la tiro y la piso, ¿no? La piso, ¿no? Claro que sí, mi arma. Que no tenga tú ninguna duda de que esto va a ser así. Hau da, bagurekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon. Xabi Arrieta González mikrorotara urbildu, egunon? Egunon. Eta Akaitz Sarasola Mugerza izango da, asmatzen. Ondo inaiz? Akaitz Sarasola Mugerza urbildu mikrora, egunon? Egunon. Hemen jende asko dabil azken aldian, eta bizenak ere pilatu egiten zaizkit, Entzuleok izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1165 garrena du, goizak 10:21, apirilak 17, eta gu 6 gaur urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Zer diren gauzak, nola gabiltzan azken aldian hemen bigarren kafean. Zuek Sevillara, banik Nueva Yorkera joan nahi dut. Epa, baina horren nahi dut joan, Nueva Yorkera. Si te quieres divertir. Tira, bagoizeko 10:22 minutu eta guk maite duten tartearekin egin behar dugu bidea. Oiana Maritorenak ala egiten du, zup. Karo. Hori bada pixkat dantza, Zup, dantza. Ze dantza da, Hawaia noa edo. Ondo. Oso ondo egiten duzulako, mugitu besoak, olatuak bezala. Pixkat hori izan da. Pa onde? Parxat.
Nueva York! Gure txatean egunon preziosoak, maite zaituzte zuek zareten nire bizipozak. Bueno. Ze maravilla, ze gustora az daiteken saio bat horrela izu, Nire maite duta da asteburun, gaur supermerkatuan erosketak. Bihar Gasteizen atxalde pasa. Iganden Zumarragan bandaren kontzertua. Laster kuadria eguna saiatuko naiz juten erreportajea egitera. Bueno, hau dena gorkak, Tolosa, Tolosako kuadria egunera zatoz gorka. Bueno, hendik falta da pixka bat. Dantza 24, eta besteak zer diote mendik. Desde luego. Ole mi arma, egunon gaztiak dien diokerrek zenbat peña, ona, ze ona, Nueva York. Como Bad Bunny va a ser rey del pop, ey, con reggaeton y dembow, ey, con reggaeton y dembow, sí. Venga, zein hasiko da maite dutekin, zein edokan maite dutak Garbi? Ni hasiko naiz. Venga, Goiuri, eman. Atzo aritu nintzen saretan bideo bat ikusten, agertu zitzaidan, mutil bat esanez, onartzen zuela bera oso alperra zela. Baina jakin nahi zuela, ea jendeak ze alperkeria mota egin dituen bere bizitzan zehar, ez? Bera oso alperra dela eta alperkeria horretan, gauza asko egiten dituela, sofatik ez saltxatzeagatik, edo 100 metro gehiago ez ibiltzeagatik, eta horrelakoak. Eta horretan jartzen zuen mesedez, idatzi eruzkinetan, zuek horrela zer egin duzuen. Bueno, barrez lertzen aritu nintzen. Batek esaten zuen. Ni bizi naiz nire kaleko eskuineko aldean, ez? Eta orduan, autobusak uzten nau ezkerreko aldean. Eta orduan, batzuetan, autobusaren ruta osoa egiten dut, beste aldean jeisteko. Hala, imaginatu, bere geltokia da bigarrena, rutan, eta jetxi beharrean hor. Orduan gurutzatu behar du kalea, egiten ditu beste 23, autobusa bueltatzen den arte, kaleko beste norantzan. Beste batek, idazten zuen. Behin, Barkatu akaitze, bai. Kale horrek 4 karrileguko jula, zetiken rondilla bezalako balimada, bizkarreko errak merezi ditu. Nik uste bizkarreko errak merezi ditula, bai. Bai, uste bizkarreko merezi dituela, bat, 2, 4 da mazazpi errail bali mauzka ere. Bai. Beste batek esaten zuen, behin sofan eseritan nengoen telebista ikusten, eta ez nuen altxanai mandoa hartzera, ez, telebista beste kate bat jartzeko dana delakoa. Eta orduan, nola mugikorra esko hartan nuen, deskargatu nuen aplikazio bat, mugikorra eta telebista konektatzen dituena, eta horrela mugikorretik aldatu nuen kanala, eta orduan ez nuen sofatik altxa behar izan mandoa hartzeko. Bueno, baziren denak horrelakoak, eta egia esango esan behar dizuet, nik ere, niri bizitza guztian esan didate alperra naizela. Nire gurasoek esan didate betianik, haze neska alperra. Eta egia da, nik ja barneratu dudala etiketa hori, eta bai alperra naiz. Visualizataraziko diogu entzuleari Goiuriren alperkeria. Goiuri dago eserita hemen bigarren kafeko bere posizion, bere mailan. Hola, begiz jota noa zenbat metro daude Goiuriren eserlekutik komuneko atera. Gutxi. 2 metro, 3 igual, 3 metro. 2 metro inguru. Bai, 3 metro. Goiuri egon daiteke ordu erdi zai, zu noiz altxako zaren, han paretik pasata, botila luzatu eskuarekin, esan beteko dia zura mesedez? Ordu erdi egon daiteke, egarriz, zu noiz mugituko zain. Bueno, nien entorren esatera. Posten hau Goiuri behintzat, hau, nolabait ez kontra esateaz. Nik onartzen dudala, gian alperra naizela, baina iruzkin horiek irakurrita ikusi nuen naizela batera alperra, eta ni baino alperragoa den jende asko dagoela, eta orduan sentitu nintzen nire buruarekin hobeto. Baina orain berriro gaizki sentitzen naiz, ze guen dela bi denboraldi edo horrela, baita alperkeria zaritu ginean, Iñigok hori kontatu beharrean esan zuen, nik ez dut kontxiratzen pertsona alperra zarenik. Eta gizia gertatu den azkeneko bigate hauetan. Aldatu du. Eske alperkeria modu ezberdinetara uler daiteke. Ez? Euskal mundu ikuskeran, alperkeria da oso gauza itxusia. Nik hau askotan kontatu dut, Euskal Herria eta ez, esaterako. Euskal Herrian egon daiteken irainik gogorrenetako bat, mingarrinetako bat, da hola, haua beteta, norbait egizaten duen, mutila eudek alperra. Zorri baino alperra. Zorri baino alperra. Hori da, esan daiteken gauzerik okernetako bat. Oso itxusia da. Ez dakit, eta mingarriagoa uste dut, gure balore kodigo horietan, ez dakit, hartaburua, babua, edo putakumea, edo berdin dio zer esango dizuten, hor geratuko da baino. Alperra, gogorra da. Eta nik Goiuri
lanari dagokionez ez dut alperra denik konsideratzen, inondik inora. Baina, karo, orain beste alperkeria mota hauek planteatzen badizkiazu, jartzen badizkiazu mai gainean, horietako batzuk badituzu. Pixkat, ez dakit, gozez egon daiteke akabatzen, baino norbait atetik ateratzeko... Joango zara orondoko pasteleria tekarriko diazu txokolatezko palmerita bat? Gehiagotan izaten da, banoa BM-era edo banoa pasteleriara norbaitek nahi du zerbait. Gehiagotan izaten da horrela. Bueno. Bai, gehiagotan izaten da Goiuri, horrela. jade bate irikizu. Vale. Pena da, Imano González Gurutxaga txegula maian kabitzen, baina berak ere iritzia izan lezake Goiuriren zoaz palmera txokolate duen horietako bat erostera. Bere maite dut azan, eta beha kritikatzen nahi. Ja, da mutintzea. Bai. Bueno, aitortu behar dizut, behintzat nik ez ditudala animaliak erabiltzen nire alperkeria honetan, zeiruzkin horietan jende askok animaliak erabiltzen zituen adibidez, norbaitek behar zuen bere ordenagailuaren kargadorea, eta esaten zion, ama, ekarriko didazu kargadorea? Eta amak esaten zion, bale, itxoin! Jartzen zion lepoan txakurrari kargadorea, eta esaten zion semeari, deitu txakurra, tordantzuk, Bizkor! Tordon, txakurra jote zen, eta kargadorea lepoan. Orduan, alperkeria eredablea da. Hori da, ama eta semearena. Eta gero beste batzan, eta hau zen, ja horrela gaiurra, ez altxatzeagatik, interruptoreari ematera ez, argiak itzaltzeko, laser puntero batekin, pertsona batek ematen zion interruptoreari, eta orduan katuak salto egiten zuen, eta interruptoreari ematen zion. Nik kontatu harri zuet. Bueno, alperrari baino kreatibo guaita. Ez que alperkeriak asko... Bai. Garatzen dizu garuna, bai. Nire logelako pertsiana daukat elektriko horietakoa, ze etxearen egituragatik edo ez zuen pertsianari eta pertsiana sartzeak suposatzen zuen altura gehiago galtzea, eta orduan obra egin zuenak zantzian. Hemen, leku gehiago irazten dugu elektrikoa jarrizko. Alperra. Jarriola. Bai, nire hoetik paretera interruptora dagoen tokira egongo da metrotxo bat edo. Baina, hobea daukat pale batzuen gainean, oso beran, oso zen, oso futoi formatuan. Orduan, beso bat oetik atera, baina erabat ni oetik atera gabe, naiz iristen. Baina etxeko zapati hartzen badut eskuan, pak justu puntarekin, tak iristen naiz pertsiana istera goizean, aguantatu behar dira, amara segundu hor, posizio xelebre xamara batean, berriro era botatzen naiz. Hori bai egiten dut goiuri. Behin kontatzen hasita, gauzak? Edo lehengo batean pasaitzaidan, hau igual, ikuspegi bial edo gidatzi ikuspegi batetik ez da egit oso zuzena izango den. Baina abiatu nintzen, kotxearekin, eta horrelako batean konturatu nintzen, norbaitek kaleisturen batean pasatzeko nire eskubiko retrovisora itxi egin zuela. Eta martxan nintzen, eta hemen geratzeko gaizki. Torrun, nire lehioa jetxi, aterki bat nukan nire eserlekuaren ezkerraldean, eta aterkiarekin txup, iriki nuen retrovisorea, eta berriz ere aterkia gorde nuen. Nik hau nuke esan gala, alperkeria da. Netzago, hoi, ez dakit, ingenioa deitza dago, baina... Bai, ez dakit, segurtasun saietik entzuten ari badira, igual salaketat iritsiko zaidan. Igo esaten nahi dalako, eta ez goiuri esaten nahi banoa. Ez joan. Eta gizu eze, alperrak zuek zeatela. Ez duzuelako prestatu. Ez duzuelako maiteutik prestatu. Nik prestatuet. Hemen dazkago maite dutak goizeko maiketaraino, Bota. Bueno, nik botatuko izuen nerea. Atzo amak idatzi zidan, aizu inigo datoz umeak, nire etxean nire jobak beti izango dira umeak. Ni ere etxeko txikia nintzen bezala. Gaur igo dut Instagramera argazki bat, eta hori ikusten da, nerama eta bion artean proportzioa dela bat bi. Gainera, ostras, gero eta diferentzia gehiago ikusten dut. Eta neramak beti egiten du broma, nere adinarekin, nere alturakoa zela. Eta hain serio esaten du, jendea geratzen dela pixkatura erdi zalantzan. Aizu, ni nere semearen adinarekin haren alturakoa nintzen, Eta jendea geratzen dela pixkat moztuta bezala, eta nerama baparrezkasten da, evidentea da, ezin izan dituela gure artean dauden 40 zentimetro diferentzia horiek galdo. Esan zian, nahizu umeak datoz, umeak dira nire hiloak 14 eta 16 urte dauzkate, Diegok eta Julenek, hain umeia ez dira. Baina, eta gaur joan dira, euren aitonarekin, alegia nera aitarekin, eta nera nahiarekin, Sevillaruntz. Horren, goizean gozaldu egin bartutela etxean, eta etorriko nintzen umeekin berriro gozaltzera. Eta joan naiz, eta eizu, espaldi, amarekin gozaldu gabe, ez da denbora asko, urteak. Eta, tortillat prestatuko izut denik. Ostia, bai. Eta, antxe, tortilla frantzisa prestatu dit, kafea eta arean nahitu, aizketan.
joan dira beste etxeko lauak eta gubio geratu ama argazki bat atera behar dugu ze zure alturaren inguruko broma hori Instagramera igo behar dugu eta hor txaritu gara, argazki ateratzen, argazki sesio bat egin dugu, nahiko txarrak izan dira argazki guztiak, biak ere ezkarelako oso fotogenikoak, baina baten salbatu dugu eta iesan polita izan da eta horixe da nire gaurko maite dut. Eta gero guztoko ditut olako intrahistoriak ere zeian, nahiak idatzi du WhatsAppez, esaten, Gasteiza iristerako zureitari esango dio nik idatuko dudala, ez dut aguantatzen nolak idatzen duen. Eta oso sondari naiz pasatzen nire nahiaren bidaiaren narrazio honekin, nik uste dut dagoeneko Gasteiz pasako zutela jakin nahi nuke norari den gidatzen, baina zer den, gure gurasoek nolak idatzen duten horrek eragin handia dauka guregan, nik uste gauza asko kopiatu ere egiten ditugula, baina irizen da momentu bat, zure konturatzen zarela pixkat. Igual urrunduta zabiltzala, zure gurasoen jarrera batzutatik, eta horre, gura xelebreak gertatzen dira. Beraz, jakin nahi nuke, naia gidatzen ari den dagoeneko edo zertan da bilen. Horixen ere maite duta, Goiuri, nik ere prestatuta nokan, Bai, oso handa. Zerrez binda. Ez, alperkeria da. Handa. Oso handa. Txitxua, zer dezu? Jarraitu zuen maite dutek, Gauzak ez daizkiten beste axola, zurekin nagoenean asolaz. Oian Amaritoren egin behar jarraitzen duela. Baneukan eta aztu intzait. Barkatu, hau da, baneukan eta aztu zaidanaren astea, enoa? Ja, venga. Abai. Goiuri aurreko baita, justo ere txandazaren, azmintzaion. Ez aurretik. Bueno, ez jo zer esango Goiuri gaur. Ezkerrik asko. Baina ez duk esan dezakezu zura. Venga, noa, zein da zure maite duta. Bai. Oianak ez gutxi esaten ditu. Eta noak ez dauka maite dutik? Baukat. Azken alin, ezagita gertuta izuen, sare sozialetan, Rosalian kontzertu, Rosalianei kriston pila guztat zait, kontzertu beha kriston pila guztat zait, baino, ezagit ikusitu zuen bere iteitura hasieran uste dala, Aitor leku moduko kalo konfesionario batzu artistakin, ezakit beti artistak dian, ezakit beti jende famosoan, uste baietz, ezakit oso esango nuke ez dela beti jende famatua. Esango nuke ez. Eta irutu zait, kriston gauza originala eta kriston grazioso egia esan. Egiten du, beak La Perla izeneko abesti bat dauka, ez? Antzaden ez bere ex bati eskenitakoa, eta orduan egiten du, gonbidatu norbait kontatzera bere perla zein izan den, ez? Neukan mutilagun bat, etzuen aipurdia garbitzen horrelakoak gauzak. Oida, situazio ezberdinak eta askotan dira nahiko graziosok, de hecho, baina gutxi junta neska bai famosoa eta supergauza grazios, beha gaina komika zan neska, eta kriston modo grazioso kontatzezun, eta egia esan, hasi zan pixkat ezakit broma bezala ezakitze, eta iteitu hain jende amatuak intola, eta egia esan publikoak taola kriston ondo pasatzeu, ikustean agatik bideotan taola, eta irutu zai gauza bat, aro, zatzera, super originala, egia esan, guaia. Bai, uste esango nun baietz. Zer? Ez du barkatu bai. Hortxe, barkatu gaitz. Gure DJ-a dabil gaur, oso gaizki. Dabil gaur, goiz esnatu da, kontzuko saltzeko. Nabil gain esplotatuta, ze, karo, hemen 6 pertsona mailean kamaran etzineten sartzen. Ja, entzulatik esan digo, etzizuela pixkatola da. Bueno, kamara urrundu dutze, ja, angularrak etzuen gehiagorako ematen. Zure galderari erantzunez, bai. Zoi kontzertun erdin diken du? Bai. Ez dakit kontzertuko ze puntutan dan, baina da, abesti bat aurkezteko, gonbidatzen du norbait. Visualki baita graziosoa, bideo bat jartzeu pantaila handi bat, eta visualki sartzeia Aitor leku moduko baten alo, ikustea Rosalia, eta erdin pareta, oida, eta gero ikustea artista o beste gonbidatua konfesatzen. Eta egia esan gauza historia eta oso grazioso daude. Jendari denetari gertatzen zaio. Bai, desde luego. Eta ondo da hori. Nere gogok ez daude Ibizan edo Magalufen, sartu nitulako txikitan, atzaken txufen, masusenetik ezkato xuxen. Ze Xabi? Eurildu mikrora. Entzuten aherze kantazan, hola dantzan hasi zea eta... Bai, pixka dola... Messi Elegep. MLC. Oso guztoko dugu kantu hau. Batez ere... Marino Lejarreta etzen Alex Zule.
Don't be panic, ba omen dezue planik, guain ez daki panik. Inorketzun esan erresa izango zanik, gaur inorkezin du esan euskeraz ezin danik. Classic shit, pure tapetitanik, motherfuckers wanna hit, nik hemen dakarkit. Ez hautzen haue ondon herriko tabernarik, ezin esan gibela jematez diotenik lanik, ey. Ba, goizeko 10:37 minutu, Xabi Arrieta zure maite dut azin da, gaur realaren giroan jarraitu behar dugu? Ez. Bide batez, bai, ez da ezakegu gorrotxa berreskuratuta dagoela. Notizia ona hor. Notizia ona, bai, niri gaur goizean Iobek masterra egin didate, kontatu didate dena, eta... Ni uste ongo jurik prentsa irakurreta esango zula. Atzoko akatsa eta gero. Atzo akats bat baino gehiago egin genituen, eta nik bate argitu beharra daukat. Ze atzo kantu bat jarri genuen, eta hasi ginen esaten ia usaina zuela, gero entzulek esan ziguten, ez? Badago gure nortasun izeneko kantu bat, Gari Lizarraga trikitilariak, Imanol Urbitaren kantu bat abia puntu hartuta egin duena, eta hor geratu ginen pixkatola moztuta, baino kontua da, bi kantu ezberdin eta zari ginela, eta guk entzun genuena uste dut iak egindako kantua bai dela, baino Imanol Urbietaren kantutik abiatuta, Gari Lizarraga trikitilariak egin duena, hauxe. Eta nik barkamen askatu beharra daukat, ze atzo, kazetaritza lanak oso ondo ezken dituen egin. Hemen hasi ginen bat eta beste improvisatzen, eta suposatuz entzuten ari ginela uzela eta bestea zela, eta egia esan, gure lana bada, pixkate informazioa edo kontatzen dugunari behintzat kontraste minimo bat ematea, eta atzo ez nuen nik behar bezala egin, eta beraz, hemen barkamena gure entzulei, ze atzo entzun zenuten kantua, etzen hau. Gari Lizarraga eta Imanol Urbietaren arteko elkarlan transgenerazional hau entzuten ari zaretena da. Azken aldin, aste hontan, kazetaritza erren. Esango dugu, ez da? Ez dakit besten pareko jartzea zaudeten zuek, o, ez? Baina... Ze gertatu da? Bezaren ingurukoa zari zara. Zerrena? Bezaren, liburuen beza ez duzu. Bueno. Ikurriña besoan, ama euskera mingainean. Nahi gauza, esango dizut. Konparazioa. Ez nuke nahi pentsatu hau konparazio badenik, ze bestela hemen oso ezki bukatuko dugu hor. Oso ezki bukatuko dugu hor. Xabi Arrieta, barkamena eskatuta eta aipatu dugun Gari Lizarraga eta Imanol Urbitaren kantu hau, gure nortasuna, kantua Imanol Urbitarena da, moldaketa gurera ekartze hau Gari Lizarragak egin du, ikusten ari gara hor boli baterian eta besteen bate musikari gerbatu dutela. Xabi Arrieta, zure maite dut azin da? Gaur ere negatiboekin ator. Epa! Ez da ohikoa, baina, bi egunez jarraian. Da, atzo nire lagun bati eta niri gertatu ziagun anekdota edo gauza bat. Atzo arratsaldean pintxopote baino lago bizikletan ibiltzea joan ginen. Eguraldia eharra zan eta pentsatu eguzki pixkat hartu eta kirol pixkat egin gero pojateko. Eta ordizi aldera joan ginela, txerrindulari desente gurutzatu genitun, denak kaso iten eta hola. Baina gero dago betiko alde txarra edo peligro hori, kotxeak ziklistak aurrera atzerakoan eta horrela. Eta atzo bai nabaritu, ni laguna baino gehiago joten naiz bizikletan, eta atzo bai nabaritu nun jendeak agean gutxigo errespetatzezula, edozein kurbatan aurreratze egin duela, txerrindulari bat baino gehiago taldeak ere aurratze zitula, eta alde hortatik bai pasa genuen igual, pixkat inkomodia edo beldur hori ez. Ni oituan nagoela kotxeak gertutik pasatzea, behintzat kotxe tartetan ibiltzea bai herritan eta bai semaforoetan eta hola beti pilaketak daudenean, baina atzo bai pasan agian beldurra ez dakit, baina bai notatu nun kotxeak igual segurtasun gutxigokin aurreatu ginduztela eta alde hortatik eskatu nahi eta behintzat entzulen bat txirrindulari bat ikustu nuen, behintzat frenatzeko, behintzat seguru aurreratzeko.
kamararik eramaten duzu biziletan, Xabi? Zuk ez. Nik... Inor grupetan igual ikusiko zenuen inoiz edo. Bai, batzuk emate dute, azken aldien gaina ateraia pare bat bideo hegoaldetik, Espainia hegoaldetik, pues, giri batzuk. Ingeles batzuk harrapatu dituztela, aleman batzuk bai. Noari giri gustatu zaio. Ez que bai dira, no? Bai, ez? Bueno, horra harrapatu, ospitalera eman, eta baina gidaria hankagabeko gidari baza, muletakin zen gidatzen, frenatu gabe, eta bueno, horrelakoik ez gertatzeko, batzutan ondo tortzea kamera, baina ni bakarrik ura, eta jazta. Gero, batzutan horra amari ubikazioa baiali, urrutira aldmani joa, eta esan etxera iritsiko naiz, eta bazkaria prestatzeko. Entzuleok bai, nik ere bat egin barut eskakizun honekin, ziurrenik maite genituenak galdu ditugulako errepidean bizileta baten gainean urteotan eta gehiagitan, inoiz ez da nahikotan errepikatzen, bizileta bat ikusten duzuenean errespetuz jokatzeko, metro terdiko distantzian mantendu behar duzuela, horrek suposatzen duela pareko erreiak ere aukera eman behar dizuela aurreratzeko eta bestela itxaron egin behar duzuela, eta itxarotea dara egin behar duzen gauza bakarra oso sinplea dela, baina ezin duela norbaitek hil zuek presaka zabiltzatelako bizileta bat estu igarotzen. Uste dut oso oinarrizkoa dela, baina tarteka gogorarazi ere egin behar da. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bida. Horra gero aitortu nahet, batzutan txirrindularik ez goazela egokien, batzutan asfaltoa behi da eta bai, kartean erdi aldean jartze geha, zuloak eta ebitatzeko eta ez pintxatzeko, baina orokorrean ustez kotxen jarrera dela. Bai, eta nik uste dut txirrindulari ere hau exigitu bartzaiela noski, baina uste dut ulertu behar dela non dagoen auskortasuna, non dagoen zaurgarritasuna. Nik ere ikusten dut jendea errepidea ez dagokion tokitik igarotzen oinez kotxean noanean eta frenatu egiten dut. Ez dut erabakitzen aurrera egitea pertsona horrek errepidea leku okerretik igaro duelako. Zergatik, bakatu egingo nukelako. Beraz, ulertuta denon ardura dela eta ziklistei ere egotzi bartzaiela edo behintzat exigitu bartzaiela ardura hau, uste dut errepidean gauzat oso buruan oki behar dugula, eta da, ziklista bat biziletan errepidean doanean, oso euskor, oso zaurgarri dela, eta hori, uste dut dela, nolabait, nabarmendu barren diferentzia, eta horregatik horra azpimarra jarri nahi nuke. Bai, alde hortatik bai, nik aitortzen batzutan, hemen rondiak kalean zebrabide pila bat daude, metro gutxitan, eta bai pasa izan naiz, oinezko bat pasatzei joala, barkamena esan, eta kartean bestaletik pasa. Baina orokorrean kotxeak eta dolean saiatzen naiz, kasi betitet, seinale bat gelditzeko edo pasatzeko. Alde hortatik nire segurtasune bai bermatzen saiatzen naiz, baina oinezkoak normalean txirrindulariak eta kotxeak daudenean, txirrindularikin puntu bat errazago jokatzute. Ikustute hankatera bar deula eta alde hortatik bai eskertzea herri tartetan eta kotxeak aldapa beratala behaiei aurreatzea eskertzei zuten. Eta bai nire aldetik bintzat eskertzet. Eta maite duten ronda honetan, oian orain falta zigo, baina akaitz Arrasolaren txando. Orain txume polit-polit bat geratu da gure kristalaren bestaldean. Nik bai... Barkatu, negon, bi besoekin horrela kaso egiten umeari. Bakizu ez ema jende agurtzen dezuen saio bakoitzian. Normal. Bai, aixe pesada. Poix-poixik zegon. Ni gero geldik egon danean ja pixkata izan... Guazen, da jona martxan jarri dula segituen. Dena zure maite dut, akaitz? Nik atzo ja prestatu da neuken maite duta. Atzo arratsaldea terraza batean pasatzen nuen hortan? Bai. Baina guain bidak hartzkite. Atzo gauen terraza nion ondoren beste maite du bat sortu zitzaiten. Orduan, berez gordeko nuke beste bateako, baina nola aztu ingo zaiten, gaur botako jotik bazpari. Lehenengo maite duta da, hilabete batzuk uste urtarrian nionitzela azkenekoz. Wow! Exilioan pasa ondoren. Aste santu naurren, gonbidatu zitean, zuek, bigarren kafeko taldeak, ez dakit. Afaritxo improvisatu batea, eta oso politia izan zen, eta uste, azpimarragarria dala ze talde politia dan, gean, ez dakit. Egia da. Oso ondo pasan nun, eta azpimarratu nahiko nuke, hemen irratin aurren ibiltzegan hauek beste bazatutan dibiltzegan. Noa etzan etorri tobian ere.
Eta... Bazkari egiten hasi beharko ez be. Bai, claro. Bara, egingo dugu. Eta bigarrengo maite duta da, atzo pintxopotea luzatu intzala. Enaiz oso pintxopote zaleak, esan. Osteunetan tolosa geste asko kostatzen zait. Baina... Bena, intzanek Kortajarenak jarri du, akaitz pelota. Eta, pintxopoten luzatu intzan, afaltzen bukatu genuen, eta lagun baten etxen bukatu genuen goizeko ordu txikik arte, mai joku baten jolasten. Eta, bueno, plan zoragarri bat iritsu zitzaiten. Ze ona. Ikusten zitzaizuen etxera joateko gogo gutxirekin. Nire etxetik gertu ziren eta nik atzo arratsalean etxera laupagos bidai egin dituen aurrera atatzera. Esaten nuen lagun batek buruarekin pentsatzen ez duenak oinekin egin behar duela aurrera. Eta nik atzo horixe egin nuen buruarekin gutxi pentsatu eta buelta asko eman. Eta antxe aurrera atatzera nebien guztitan, han ikusi nuen akaitz arrazan dai. Oiana, zure maiteuta falta zaigu, ez da? Eta egia esan ez zuko gura, ez zaire etorri burura. Barkatu, segundu bat. Zurtan etorri zaizun, más o menos. Nik uste dut behar dugula momentu honetan, gainera bukatu da ez da ondo aterako, Iker Laurobaren abesti bat, esaten duena aitzakiari gezurrak dariola. Ez da hori. Baina, bueno. Ez da hori kantua edo ez da hori kontua. Ez da hori kontua. Esan nahi nuke egia esan, haitu zeate, bueno, lotuko de pixkat, bizikleten, kotxe eta horla. Uste dut batzutan, ez garela batere zibilizatuak. Neri gertatzen zain, nik bizikletara biltzen dut Donostian, egia oso desberdina dela, ez? Berriro kontatuko dut entzuleok, ze zinematografikoa den Oiana Maridorena, badakizu Oiana aktorea dela, eta orduan badauka zerbait hor, zuk ikusten duzu biziletan Donostiako kontxako badiatik aurrera eguzkitan, aizea eta badiru pelikula batean dagoela. Sentitzen dut, hola da. Horrenik ez dugu hori grabatuko dugu. Bai. Venga, igual, Noa eta Xabi jarriko ditu pixkatola gimbalarekin praktikatzen. Begira, bai. Anai dizunean. Bideo podcast bat martxa jarri behar dugu eta hasi beharko dute trebatzen. Tira, Oiana, hori biziletarekin ibiltzen zarela? Besterik gabe, eta egia da batzutan, ni ere batzuetan igual ez naiz gelditzen, oinezko bat pasatzeko, egia da, baina saiatzen naiz, ez? Baina ikusten duzu jendean nola ibiltzen den, eta patinetena adibidez, eta ez zaigu inporta besteak zer egiten duen. Eta azte santun adibidez bordelena ibili naiz, eta horragian bizikletak beste leku bat du, edo beste ikuspuntu badago bizikletekiko, eta ibiltzen dira nahi duten lekutik, ni gurasoekin jo naiz, eta pertsona helduak dira eta hola, eta oso arriskutsua irutu zitzaren. Baina esan nahetena da, ez dugula pentsatzen besteengan. Basikoki, ez? Semafora gorrian daukago eta pasatzen gea oinezko bezala ere, bai. Bueno, hori batetik orduan uste dudala pentsatu behar dugula eta berdina kotxez goazenean askotan, ez? Gertatu zaizuen, ez? Baina bizikletan norbait ikusi eta justo ezin pasa eta presakan abil eta zer egin eta ezin eta aurreratu eta bai, ez batzutan egun ezin hori sortzen zaigu, baina uste dut hartu behar dugula esan duzun bezala lasaiago eta pixkatzea. Baina, bueno, horrez gain... Ezurra dario... Osondo jana, bai. Eta bestea, eta badakit, bueno, jendeak esango dula, ze xoxa. Bueno, ni donostiarra naiz, egia da, futbol zalea oso enaiz, eta erreal zalea, donostiarra izan da, erreal lekua, baina besterik gabe, osasunakoa ere sentitu izan naiz, bertan jaioa, Iruñan jaioa naizelako. Iruditzen zait, gehiegikeria bat, ez? Donostiako udalak ere, ez? Jar ditzagun banderak, eta bandererak garesti daude, ordaindu iten du jendiak, sortzen ari den guztia badakite, festa bat izango dela, eta hori guztia. Baina iruditzen zait, nola mugitzen den jendea futbolarekin bakarrik, eta nire ustez egia da, bakoitzak lehentasuna ditu, eta garrantzia ematen diogu, bakoitzak ematen diogunari, ez? Baina iruditzen zait, benetan mugitzeko gauzak daudenian, ez gara mugitzen, 20 pertsona joaten gara, ezak izertaz kexatzera, eta orain batean mundua eroriko da partida honengatik. Are gehiago, errege kopa da, eta guk aldarrikatzen dugu ez gara Espainia, edo ezakiten alakoa, erregea bera, irudi bezala, iruditzen zait hor sortzen dena, gehiagikeri utxa dela. Hori bai, onartzen dut, bihar kontzerturen batera, akaso joango naizela, ez? Kontradikzioz, jositana hori ere bai. Baina ea mugitzen garen beste gauza batzuekin ere bai, ez? Ikusten da Donostia blokeatu iten da partida badagoenean Amaran, eta manifestazio badagoenean agian beste gauza garrantzitsuago baten inguruan ere ustez.
karo, beste batien ustez ez da izango, garrantzitsuagoa, ez da zer gertatzen. Eta Donostiarra naiz, Eta, baina, ez dakit, dut. Bueno, hoxe. Nobaitek esango dizuke, baino, Erreala Gipuzkoar guztiona da. Bai, hori ere, bai. Ez esaten dut Donostian ikusten duzulako, eta alkateak berak, eta ze ongi etorri egingo zaien seguraski irabaziko balute, zer sortu den fanzona ere izugarria da Donostian egin dutena, eta bihar egongo dena, Horregatik, bai, bizi dudalako igual. Ados nago, baino egia da, pixkat borroka hauek baztertu ditu dala tarteka, gero berriro pizten zaizkite. Baina, bai, batzutan nekagarria da futbolaren handitasun erabateko hori. Entzuleo, goizeko 10:40 minutu, Akaitz Sarasola Zikoinen inguruan hitz egitera etorri da, eta hitz egin beharko dugu. Xabi Arrieta eta Noa Gaztainaga lanera bialiko ditu laborategiaren amaierara, alanbike hartu eta zoazte zerbait egitera. Zuk alanbikerik balduzu? Akaitz. Ez, baina gogoa duzu, baita nik ere igual erdian erosiko du. Vale. Ze alanbike gainera oso momentu puntualetan erabiltzen da. Kupela denbora gehiago behar duzu baina alanbikea momentu prozesu baren... Eta adibidez, guain nere gurasok Normandia, Bretaña inguru hortan dabiltza. Bai? Bueno, ni banekin Frantzian, estatu frantziarrean oso ohikoa dela alanbike, pertsona batek alanbike handi bat euki, eta zokata juten da, hemen piparrak erretzea etortzen dien bezala. Eta zuk emate ditezu zure belarrak, eta han destilazia izkizute. Eta hori Frantziako estatuan oso ohikoa omen da. Hemen nik ez dut ezautzen hoi, eta falta botatzen duten goz bada. Egia da, bakoitzak bere alanbike eukitzak beste askatasun bat ematen dola, baina. Alanbikeakin bauketu gogoa, baina guen diken lekua falta zait. Eta gurasoen etxen ezin da jarri alanbikea, ze beste daia etxetik botako. Nik badut lekua, Zuk akaso jakituria gehiago? Bueno, pixkat. Azukrekaina bera lor aldezakegu? Igual, bai. Lortuko genuke? Bai. Entzuleok, negozio hietaz beste baten hitz egingo dizuegu, baina Zikoinen inguruan aritu behar dugu zuekin, ze, bai, hori da gaur nolabait akaitzeke helarazi digun plana, edo jakinarazi digun edukia, gaia, eta horren inguruan ariko gara horrengo minutuetan, eta baita boletinaren ostean, tartetxo batean, bestela 11:00 bidean estu ibiliko gara, baina badaukagu tartea, behar bezala aritzeko. Akaitz Sarasola Zikoinak hori da gaurko gure gidoiaren lerroburua, eta gurera helarazi duzun informazio bakarra, beraz zure eskutan jarriko gara, itxuan, eta ez da egan ere egiteko aukera izango dugu, baina... Esan behar dut, hasieran jakin izan manu, inbeste izango zenutela kafeataz. Igual kafea gai interesgarria zalan, baita? Epa, hemen beti egiten dugu asko kafeari buruz, beraz. Imaginatzen dut. Eta García Márquezen poema batzuk ekarriko ditugu beste batean ere, kafearen inguruan aritzeko. Bai, nik Zikoinan gaia karri nahi nun, beti iruditu zaitelako, esan behar dut hor txatean itzin du nahintzane Kortajarenan ideia izan zala gaia. Baina beti, Kastilla aldera eta hegoaldera gesten geanen txori bat dela, hegazti bat dela, atentzio asko deitzen dula, hemen Gipuzkoan ez dalako oso ohikoa ikusteko. Eta, notizi konkretu batzuk ikusi ditut urte hontan zehar, urte hasi danetiken, kuriosoak editu zaizkitena, eta, entzulekin partekatu nahiko nituzke. Pixkatola, sarreran modun, aipatu nahiko nuke daudela bi Zikoin, Zikoin zuria, Zikonia, eta bestea Zikonia beltza, Zikonia nigra, izena buena, eta bi pixkat die antagonikok, nola baita esango genu. Hola, nik beltza ez dakitin ikusi dudan. Oso arraroa da, ikustea zupiragoan ibiltzetzea laua da, alkibirda guadianako marismetan asko oikoagoa da. Ena izan ibili, Tajoko marisma egiteko daukat, akaso hor, Lisboa inguru horretan, ez? Bai, hor baita ustet. Ados, ostra baino, oso animalia berezia ikusten dut, bai. Bai, eta, die pixkat antagonikok habitaten aldetik eta ohituren aldetik, behaien arten ez dago goi. Zikoina txuria gehiago dago, pixkat gizakiari lotutago,
gizakiak sortzen ditun ingurune zabal eta iriki hoiek gustatzen zaizkio, galsoroak, dehesak, gizakiaren gatik oso urruti bizela, kanpandorretan iten du kabia, poste elektrikotan, eta zikoina beltza berriz da basatiagoa, nola baita esateko, ez da, gizakiaren gatik alden iten du, eta behar ditu leku itxiak, babesak, arroka inguruak, bakartiagoa da, zentzu hortan. Esan behar da, batez ere zikoina zuriataz ditzengo deu, baino beltzake bere interesgarritasuna daukela eta gaina oso egoera zaurgarrian daun espezie bada. Zikoina zuria oso ezaguna da, esan deten bezala, Kastilla inguruan oso erresa dalako galsorotan da ikustea. Bere elikadura batez ere oinarritzen da artropodo txikitan, naizta txitxareak, arratoiak, sugek, olako animalitxo txiki horiek janditzaken arren, eta oso bistakoa da, oso animalia handia danez, funtzio oso garrantzitsu betetzen dula espazioan. Aipatzekoa da datu oso kurioso bat askotan esaten dana, baina, iten dituzten kabi horiek, kanpandorretan, zuaitz, berez, naturalki zuaitzan gainen dola, o poste elektrikotan, 2 tona kopixua eukitzea iritsi daitezkela. Eta nahi kasu honetan oso kurioso egin zait, irakurtzen haitu naizelako egun hauetan gai hau prestatzeko zenbait artikulo zientifiko, edo, hola pixkat, rigor pixkat zeukean artikulo batzuk. Eta oso kurioso egin zaitena da, nola daun barneratuta ja batez ere ornitologian esango nuke, animalia hauek kabiak iteko erabiltzen dituzten materialen arten, gizakiak sortutako hondakinen erabilpena. Esan nahi dut, normalen, nik nahi logikak esaten dit, kabi baten azalpen emateko garaien esan beharko litzekela ze material naturalekin egiten dituzten kabik, eta gero esan gizakienen ondorioz material hauek erabiltzen dituzte. Eta irakurri joten artikulu askotan aipatzen da papera, plastikoa, erruedak ez dakize, adarrak, gorotzak eta ostoan ondoren segida baten. Eta nahi oso kurioso nola ze barneratuta da ja animalia hauek kabiak iteko garaien erabiltzen dituztela gizakiak sortutako hondakin hauek. Tira, zikoinen inguruan ari gara Akaitze Sarasolarekin, eta jarraituko dugu honen inguruan hizketan noski, baina baliatuko dugu gure lankide Itxaso Leonkarega prest dagoela Bilboko estudioetan, ordukoari leku egiteko. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, kontatuko dugu azken ordu honetan jakin dugula, 1950ean torturaren ondorioz hil zen Txomin Letamendiren kasuan, Barne Ministeritzaren artxibo orokorrera jo zuela giza eskubideen behatokiak, baina zati asko zentsuratu eta ezabaturik jaso ditu. Garaiaren biktimak inolako babesik gabe daudela frogatuta ikusten du. Pradales eta Delgadorengana joko du hortaz. 1950 urtean hil zuten Txomin Letamendi murua, EAJko militantearen kasua bolo-bolo ibili da azken hilabeteotan, neurri handi batean giza eskubideen behatokiak hartutako ekimen horiek direla medio. Orain datu adierazgarria jakitera eman du erakunde honek, duela hilabete batzuk Barne Ministerioaren artxibo orokorrera jo zuela dokumentazio eske, eta harriduraz hartu du erantzuna bidalitako dokumentazioak zati asko zentsuratu eta ezabatu dituelako, estatuak berak kausatzailearen atxiloketari, torturari, prozesuari eta heriotzari buruz dokumentatutako gertakarien osotasuna ezagutzea eragotziz. Giza eskubideen behatokiak gogorekarri duenez, salbuespena modu murriztailean interpretatzen da konstituzioaren eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearen estandarren arabera, eta ezin du babestu memoria demokratikoari buruzko urriaren 19/2022 legeak berak, preskriba ezin eta amnistia ezin gisa aitortutako gizateriaren aurkako krimenei buruzko dokumentazioa ezkutatzea. Adibide modura aipatu dutenez, testuinguru horretan Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak berak erabaki du otsailaren 23ko dokumentuak desklasifikatzea estatu kolpearen 45. urte urrenean 1978ko lege frankista aldatzeko premiari buruzko eztabaida berriz irekiz eta aldi berean Europako herrialdeetako lege gardenekin homologatuko den lege berri bat onartzeko adostasun nahikoa bilatuz. Gertatutakoaren ondoren euren buruari galdetzen diote
zein neurritan uler daiteken Txomin Letamendi muruaren torturak eta heriotza gertatu ziren inguruabarrak oraindik segurtasun nazionalerako ezinbesteko intereskotzat jotzen direla eta zentsurapean daudela. Giza eskubideen behatokia ez da honekin besoak gurutzaturik geratuko eta zenbait neurri iragarri ditu. Besteak beste, Imanol Pradales lehendakariaren eta Dolores Delgado Memoria Demokratikoko fiskal nagusiaren babesa eskatzea dokumentazio hori eskuratu ahal izateko beharrezko gestioak egin ditzaten. Hauxe oraingoz daukagun azken ordukoa, 12etan une hartan jasoko ditugunak kontatuko ditugu eta baita ere azken orduek eman dituzten albisteak errepasatuko ditugu informazioaren ariaren 2. edizioan. Besterik ez oraingoz. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan esan bezala, informazioari helduko diogu berriro, baina guk aurrera egingo dugu, eta Kaitz Arasolarekin zikoinen inguruan hizketan jarraituko dugu. Egunak uzten ez didanetan. Tira baginen, zikoin zuria eta beltza, zikonia nigra eta zikonia. Alaxe ziren, nolabait banantzen, eta argi geratu zegu ideia bat zikoin txuria dela, guk nolabait kanpai dorreetan edo kabia egiten ikusi izan dugun animalia hori, baina zikoin beltza berriz paduretan, natur giroan edo kokatzen den zikoina dela. Eta, ari zinen pixka bat zikoin zuria gizakiarekin nolabait nahasten eta gizakiaren ondakin horiek nolabait bere kabia egiteko baliatzen ibil izan dela, azken 10 esango dugu, garai batetik onako moldaketa edo gokitzapena izango da hori, ez da? Bai, azkenen oso lotuta nola daun gizakiak sortzen ditun habitat zerealistiko hietara nola bai esateko, oso ondo ohitu da guk sortzen ditun ondakin horiek erabiltze da baita. Bukaeran matiz honekin pixka gehiago saiatuko naiz sakontzen, oizan ekarri nahi nun bitxikeria edo, aipatzekoa dana da, denak jakingo duen bezala, zikoin zuriak eta beltzak baita migratu iten dutela. Guatzen naiz, Kastilla aldean oso ohikoa dan esaera da, por San Blas, zigüeña beraz. San Blas, otsai hasiera alde hortan etortzen da, zikoina, Iberiar penintsulara, Afrikan, Sahara ingurualdetik, Niger eta inguru hortan ibiltzen da neguan, batez ere, egia da behin Gibraltar pasa ondoren poblazioaren gehiengoak, esan behar da Europatik etortzen dela de baita, Iberiar penintsulako bakarrik ez, Europatik etortzen dien zikoina guzti horiek Gibraltar pasa ondoren gehienak Afrikako kosta, mendebaldeko kosta hartzen dutela, eta gesten diela Sahel inguru horta. Eta beste aldetiken, beste batzuk, gutxi batzuk, gesten die, Nilo ingurua juten die, Rif aranea, edo batzuk Ego Afrikaren jo juten die. Hor pasatzen duten negua, likatuz, eta gero berriz udaberrin etortzen die Iberiar penintsulara, eta Iberiar peninsulatiken Europara. Lehen esan dut, Gipuzkoan eta Bizkaian, Urdaibaien ustez parejan bat badaola reintroduzitu dutena horko ornitologia zentron, baino ez da osoikoa, baino bai diela episodio batzuk 2023 ustez azkeneko edo 2024 oso ziur, Europatik zetozten zikoina guzti horiek, esan duten bezala Afrikan kostan zehar iten dute migrazioa, eta Europan de baita oso kostatik gertu iten dute. Eta orduan, Goierrin eta ikusi izan die zikoina bandada hundik, abuztu bukaera irail aldea Europatik bera jetxi eta migrazioa burutzen. Migrazioakin lotuta oso kuriosoa da, nahi logikak esaten dit, helduak eta umek batea egiten dutela migrazioa, eta kuriosoa dana ikusten danez, urte hortan jaiotako umek askoz lehenago egiten dute migrazioa, eta gesten dia Afrikara bestek baino, gurasok baino askoz lehenago. Aipatzeko da oso kuriosoa, gaur egun gero eta pareja gehiago daudela, migrazioa inbeharren Espainiako hegoalden gelditzen hasten hasi dienak. Lehen aipatu dituen marisma horietan, Padura horietan, Guadiana, Tajo, Guadalquivir, horietan
bai Europako, baina batez ere Iberiar penintsulakok gelditzen nahi die Gibraltar pasagabe, ikasi dutelako hemengo neguaia ez dela ingogorra, eta Gibraltar pasatzeak daukelako arrisku bat, eta energia gastu bat, pues, ez da ona gastatu berrik gaur egun gehiegi. Pixkat gaiakin bukatzeko, eta kabitara bueltatuz, inguru hontan jartzen dituzte arrautzak, egia da, kabia iten dute behin eta gero bizitza guztirako baliote parejak izaten dien bezala. Kurioso eritu zaiten adibidez... Oso egazti gehienak nahiko monogamoak dira, baina zikoinak badu monogamia hortan oso monogamia sozial eta reproduktiboa, ez? Bereziki monogamoak direnak edo. Eta kabia egiten dute, bizitza guztirako urtero berritzen juten dira, konpontzen juten dira, bitonako kabi bat, dan arkitektura lana. Esan behar da, oso kurioso egiten datua da, arrak lan asko egiten dutela kabia egiten eta konpontzen, eta berriz, egia da lanak, esan behar da lanak partekatuak diala. Baina ikusten danez ornitologok esaten dute, arrek lan gehiago egiten dutela kabian konponketan, eta emeek gero arrautzak berotzen, naiz eta konpartitu egiten dituzten. Eta gero emea erruten aidan bitarten eta arrautzak berotzen, arran lan nagusia izaten da emeai jana ekartzea. Jana ekartzen dionen, eta hau ziurrenik ikusiko zenuten, noizbait kabin bati beide bili balin baziate, krokotear deitze zaio erderaz, dala arra kabira etortzen da, o emea kabira etortzen da, beste kabin da honen, bikasten die soinu bitxi bat iten krokotear. Jotzen hasten dia mokoan bi aldek, eta burua atzea ematen dute, eta jartzen dute zutik. Kurioso eritu zaiten, eluiarrek zen nola deitzen dion krokotear ritzoni, eta zikoina jo jartzen du. Zikoina jo? Zikoina jo. Jo adieraren euskal bestera bilera bat. Dida, aizu? Bai. Eta, 30 egun inguruko lokaldian ondoren, arrautza berotzen 34 egun ondoren, txita jaiotzen dira, parejan bik elikatzen dituzte, normalen 3 o 4 arrautz jartzen dituzte, ez die beti denak ateatzen, eta 3 hilabete hazi ondoren, hau da, buztua inguruako, ja independenteak dira, eta ja gurasotatik banatzen dira. Gai hau ekartzeko arrazoi nagusia izan zen, SEO Birlifek, guain dela hilabete batzuk, ustet, otsaila o martxoan izan zen, publikatu zuen 2004-tiken Espaini mailan etzion inda zenso fidagarririk. Egia da Europa mailan intzala 14 zenso bat, eta Espainiai gutxi gora beharko zenso bat eskaini zidela, eta izan ziela 2004en intzan zenson esatezun gutxi gora bera zeudela 31.000 norbanako heldu. Europako zenson handik 10 urtea 2014en jartzezun 42 norbanako ugaltzaile on zitzezkela Espainin. Eta orduan, espero zan, azkeneko urtetako tendentzioi jarraituz, lehengo mende erdin azpia jo ondoren igotzen izanez, 2024kon poblazioa hunditzen jarraituko zula, eta ikusi da 2004ko poblazio berdina daola. Espainia mailan. Eta kuriosona da, probintzika hartzen balin badie datuk, probintzik ez, komunidadeka hartzen balin badie datuk, komunidade bakoitzan gertatzen ari dana oso ezberdina dela. Adibidez, Castilla-La Mancha eta Castilla-Leonen poblazioan nahiko berdin mantendu da. Jetxidan ingurunea nagusiak die Nafarroa eta Extremadura, eta Madriden adibidez igoin da. Saiatu naiz, esan behar da, Nafarroa eta Euskadin daudela 260 bat zikoina inguru, Nafarroan bastante gehiago. Saiatu naiz, Nafarroako jetxiera hoi zergatik izan dan aztertzen o aurkitzen, nik ez dut inun zer aurkitu, baino, adibidez, Extremadurako jetxiera nabarmen hau, 100 piko bikote ugaltzaile galdu dituzte,
badirudi izan dela, Extremaduran zeuden zona baten hainbat zabortegi oso gertu, eta zabortegi horiek itxi dituzten momentun, elikagaiik gabe gelditu dira, eta beste leku batea jun behar izan dut, ez dakiten nola jundian. Hain animali oportunista eta gizakiari hain lotua da animalia izatetik ikasi dute zabortegiak elikagaiak lortzeko bide badiela. Eta orduan, zabortegi horiek isteak eragin du janik gabe gelditzea eta beste leku batzutan lekua bilatzea. Hemen txatean idatzi digu Andoni Mateosek, badakizue Andoni gure kolaboratzailea dela, esango dugu dela oraindik nekita espaldi abandonatuta gauzkan, ez dakit nondik dabilen oraintxe idazten Andoni, ze oso bueltaka dabil mundutik, baina kaixo, bolada txiki batez Tolosako Berazubi futbol zelaian, futbol zelaia eta futbol estadioa, diote Espainiar estatuko lehen futbol estadio izan zela, atletismo pista eta armaia eta guzti izan zuena, ibili zen zikoin bat, eraztunduta zegoen beraz, kontrolduta egongo zela pentsatu nahi dut. Horixe kontatu digu, eta tira, akaso Mai Gorostiaga Pozuek horren inguruan gehiago jakingo du, Mai Gorostiaga Pozu, Berazubiko estadioan jaio zelako, haren gurasoak bertako langile eta zaintzaileak eta zirelako. Eta oso aneduta politak ditu nola amarekin kafea prestatzen zuen futbol taldeentzat eta itarekin belarra moztu eta horrelako lanak egin. Eta akaso Mai gogoratuko da, baina ez ziurrenik Andonik aipatzen duen hau nahiko garaikidea da azken urteetakoa da, eta ja, bere familiatzen bertan izango, baina bai badute zikoinek zerbait badute. Aladeltaren teknologiaren inspiraziotik ere ez, nolabait oso egonkor, iaia egalak astindu gabe, kilometroak eta kilometroak egan egin ditzaketela, eta oso efizienteak direla. Egan ari direnean oso aerodinamikoak ere badira. Eta oso ederrak. Hankak ere hola luzatzen dituzte, eta ez dakit Concorde hegazkinaren, bueno, dagoeneko egan egiten ez duen Concorde hegazkin horren, itxura hori ez, oso lirain eta nolabait, bai, efiziente. Oso animali edarra da. Eta, bueno, Extremadurako bestalden, jetxindala Extremaduran esan dut, zabortergi bat itxindalako Madriden igotzen nahi da, edo zeinek esan luke ni dakiten batek dena zentralizatu nahi dula, baina ez. Kasu hontan ikusten danez da, zabortegi batzuk haunditu dituztela, eta ondo zabortegi horien haunditzeakin elika gehiago dago, eta bikote gehiago jarri die inguru hortan bizitzen eta erreproduzitzen. Orduan, zan ikusteko basatitzat daukaun animali bat, ze lotuta daun gugatik, eta ze sensiblea dan aldi beren gukiten dituen ekintzetara eta jardu eta... Pisan dago Andoni Mateos Italian, esan digu. Egarki dabil, bera aninguruan. Baina bai, enuken nik pentsatuko zikoina gizakiaren mugimenduetatik, hain bueno, urbile doain lotuta zegoenik, baina agerikoa da baietz, eta dira, hau animalia desenterekin ere gertatzen ari da azken hamarkadetan. Animalia asko ikasten ari dira, beste azariak eta beste estatu batuetan hartzak. Basurdeak. Gizakiaren gantik erota gertuko, gizakiak sortzen deulako zabor bat, gain zabortuta bizitzekea. Gure gaitasunen gainetik ari gara zaborra sortzen. Eta oidena pilatzen deu, gestioa ziurrenik ez da egokia, eta orduan animali guztia hau, pues, ez dia tontok, eta zertako korrin behar dut, jate, alperra dia. Irakurri nuen duela gutxi, baina xehetasunak behar bezala emateko laina akaso ez, hartzak gero eta gutxiago ari zirela hau Alaska eta Kanada iparralde inguru horretan, eta gero eta gutxiago ari zirela izokina arrantzatzen, bazutelako nahikoa vegetazio eta zuaixka erreka alboetan, eta hor badira fruitu gorri batzuk, ez dakit zehazki zein espezie zen, baina fruitu gorri batzuk oso proteikoak zirenak, oso elikagai onak zirenak, eta hartzak poliki-poliki erraztasun hori hartu zutela. Eta horrek izokinaren prozesuetan ere, gain populazio bat ekarri zuela, eta beti dabil, natura bere oreka horren bila, inoiz eipatu dugu oso gainetik, eta hori igual inoiz sakonagora ipagen ezake, Yellowstoneen bertan, 8 talde bat sartzeak nola errekaren
ibilia hori da, aldatuzun eta berera ekarri zuen oso urte gutxitan, gogoan dut hau kontatu nuenean, akaitzek esan ziala, bueno, hor, faktore gehiago daude, pixkat simplifikatuta ari dira Instagramen hau kontatzen, akaso guren batean horri ere eldizaiokigu, baina historia polita da, 15 bat urtetan ez, 8 talde batek nola berreskuratzen duen oreka. Eta honek ere, akaso ulertarazten digu, ze garrantzitsua den otsoa bera, eta zenolako kriminalizazioa ere, badagoen animalia honen inguruan, eta hau ere, duela urte asko, gizakiaren arrasto hoiei hurbiltzen joan, eta pixkanaka, txakur bihurtu zen espezie bat, da? Ez da iraganekoa, txakurrak ez ditu milak eta milak urte, ez dira iraganekoak beraz. Bueno, bartuko dugu, tarte horrelako eta zere hitz egiteko. Baina zikoinetaz ari ginen, eta ez dakit azpimarratzeko zerbait geratzen zegoen horrenik. Ez, azpimarra hoi izan ikusteko pixkat, askotan azpimarratzen saiatzen izena, guk naturatzat daukaun hoi ez talain urrutikoa, oso gertu daukula, eta elkarreragin baten bizi gehala, eta Yellowstoneko kasua berriz ekarriz, oreka hoi oso errex hausi eta berrera ikidaitekela gure ekintzen bidez. Eta pixka konstiente izaten jarraitu hasi behar deula, zer iten dut, ez deun iten, animali guzti hauen biziraupenerako. Guzti argitan hautsa izan. Akaitz Arasola eskerrik asko eta laizter arte. Iepa, mikroa itxita daukat, ama. Txumaitia, eskerrik asko, aio! Berandu egira, baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021eko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Manu Gaine Beobide, Donostia, musikari eta perkusio jolea. Oso txikitatik izan du musika eta erritmoarekiko lotura. Akaso gurasoak ere artista izateak eragin egin du, baina pardela zuenetik daude instrumenturen bat aldamenean daudela agertzen diren argazkiak. Bere erabakia izan zen perkusioa ikastea, eta horren adierazgarri ere bada, txikitan pieza ezberdinak sofan jarri eta perkusio taula moduko bat sortu izana. Orargi ikusi zuten gurasoek bere nahia, eta horrela hasi zen ondoren perkusioa ikasten. Karreran zela, beste instrumentu bat ere aukeratu behar izan zuen, eta pianoa izan zen hautatutakoa. Hau ere gustura ikasi zuen, eta gaitasun handia ere erakutsi zuen. Donostiako musikako goi mailako ikasketak izan ziren musikenen egin zituenak. Bere espezialitatea, esan bezala, perkusioa izan zelarik. Musika garaikideko performantzeko masterra ere burutu zuen Oporton, eta musika garaikidean murgiltzeko aukera izan du, eta horrek eragin zuzena izan du bere musikan. Ikasketak amaitu zituenetik, proiektu askotan parte hartu du. Remix Ensemble, Nano Drumming Grupo de Percusao taldearen akademian ere parte izan zen, hemen izan genuen Pui Barral olelkariarekin ere hainbat proiektu burutu ditu, Huesos, esaterako, Tartar kolektiboa sortu du Jone Amezaga del Frago dantzariarekin duela gutxi, eta denbora daramate hemen ere izan genituen elkarrekin proiektu ezberdinak garatzen. Partiturak partekatuz, zerbait noizbait nonbait, Remedios Vals,
Enbata taldearekin ere urraska lanean aritu da adibidez. Garazi Navas musikariarekin ere lanean dihardu sonografia irudipenak lanarekin. Eta Atik konpainiaren azken lanen musika ere sortu du. Urbizitan, Ioi, Hots edo Urantzu besteak beste. Honez guztiaz gain, irakasle ere badabil, eta hainbat emanalditan aktore edo dantzari ere ikusi ahal izan dugu. Jakin min handiko pertsona da. Doai berezia duena instrumentu bat aurrean jarri eta soinu eta erritmo ederrak sortzeko. Azken urteetan atzerrira joateko aukera ere izan du, eta bertako kulturak ezagutuz, bertako musika eta erritmoak ere hurbildu egin dizkigu. Eta bere musika aberastu egin dute. Hau guztiari buruz hitz egingo dugu berarekin gurean. Hemen baita gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Mano Gainebeo bide. Eixo, egunon. Egunon. Bueno, lehenengo bi galdera egin behar dizkizugu. Goiuri. Bai, ni ari nintzen, harrituta geratu naiz, Oiana etzelako isiltzen. Hau egiten du, eta hau baita ere, eta hau ere sortu du, eta hemen ere badabil, eta hau ere bai. Bueno, esos. Bai, bi galdera dauzkagu hemen bigarren kafean gure gonbidatu egiten dizkigunak. Nik biak egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, horrela gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Eta bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, hortxe bi galderak, bata pelikularena eta bestea hiletarena, eta zuk erabaki zein erantzun. Wow, nik uste hiletarena erantzun. Nahi, oso ondo. Ez dakit gustatuko litzaiak, noski izatea jai handi bat, bada momentu bat oso emozionalki potentea, baina izatea jai bat denontzako, juntatzea lagun eta ezagun pila bat, musika, dantza eta antzerki pila egotea, eta nik uste horrela ospatzea ez, azkenen bizitza ogurtzea ere ospakizun bat izan daitekelako, eta nik uste behar delako hori ere. Más o menos horti. Hala izan da. Nik uste Manuk baztertu dela pelikularena ikusi du marroia gainean, soinu banda berak egin barko zuela, igual hiletarekin pake gehiago, Oiana, Abestia bukatu zaizu, Bai, impostoreak entzuten ari ginen, Iñaki Diegezen kantua, baina badauzkagu gehiago, hemen Redwood honekin, hemen gainera birak turronetan musikari mordoa bildu zituzten, eta egia esan, ez dut gogoan, hemen perkusionista Igor Teietxea bera ote zen, atzerriko bateristaren batera tartean bazebilen, musikari ugari, eta gustora jartzen dugun musika, itortza tartega egin bartzaile erabiltzen ditugun musikai, eta ere gehiago etxekoak balin badira, beraz, Iñaki Diegezen giroan jarraituko dugu, jan ondo? Earki. Gainera, enteratu nahi zenetik soinu jolea zarela? Dan jarko dira zola. Zuk Manu bazenekin Oiana soinu jolea zela? Soinu jolea ez nuke esango hainbeste, baina, Ganbaratik soinu bat, berreskuratu eta etxean jotzen hasi dena, soinu jolea da. Igual, sasoiko ez dagoen soinu jolea, baina soinu jolea. Niri ez dakit txikitatik ikusten ote zitzaren musikarako gaitasuna, baina zuri bai, niri hori txoritxoak esan dit, pardelarekin ja hortxe argazkietan eta musikaren inguruan aritzen zinela. Zu gogoratzen duzu horrelakorik akaso argazkietan ikusita? Hori da, nik uste gogoratu ez gerala gogoratzen horrelako momentuetaz, baina argazkiak ikusten ditugunen, badaukagula horrelako, horitzapen batez. Nik sofako estena hori gogoan daukat. Begira. Niretako zen, suposatzen dut, 5-6 urterekin, momentu oberenetako bat, ez? Eta bai, gogoan dakat argazkiak ikusteagatik suposatzen dut, baina hori 3 mailako perkusio set bat egiten nuen, sofarekin, eta oso pasatzen dut. Egia esan zorte asko neukan, aitak zezkalako instrumento asko etxean, eta orduan, hoiekin jolasteko aukera nuen, eta gainaitak estudioa etxean zeukan. Orduan, areta erresagonekan. Ez dakit, noizbait galdetuko zizuten akaso, edo zuk sentitu ote duzun, ez? Askotan esaten da, karo, familia, artisten familia, zure artistateako zea, ez dakit batzutan hori izan daitekeen presioa, utzina esazuen nahi dudan aiten, edo, zure kasuan ez dakit nola bizi izan duzun hori, edo agian ez duzu hola ezer sentitu, Ez, uste, oso galdera tipikoa dala, eta bai sentitutela karreran, eta egon da, momentu batzuk behar ikasleak edo galdetu diatena, edo horrelako gozak, baina niretzako izan da kriston sortea. Sortea ezagutzeko profesioa barrutik, sortea ezagutzeko jendea, gurasoen lagunak direnak, eta bereiek ezagutu
horrela, eta gero ikustea profesionalki ze maila daukaten, eta non dauden, eta azkenean asko ikasten duzu, jende guztiarekin horri inguratua, orduan ni jonez ikasten, eta gero, zortea izan da, eta artista izan da, eukitzea hori gertu. Hori izan da, zortea, bai. Aipatu duzu gogoratzen duzula, edo argazkin bidez ere bai, ez, perkusio hori sortzea, eta oso argi izan zenun orduan perkusioa zela, aukeratu nahi ze, esan duzu ez, aniztasuna bat zenuen, probatuko zenituen, seguraski hainbat instrumentu? Bai, ematen dunez, bai. Negon, EASO musika eskolak zeukan akademian, orfeoiak daukana, hor egon musika ikasten txikitatik, eta ematen dunez horretzegon perkusioa, eta orduan, ematen dunez, 5 urterekin nik perkusioa aukeratu nun, eta hor ere tala bialin ditute perkusioa ikastera, esanet. Ematen dunez oso argi neukan, nik gerora pentsatu, zergatik aukeratuko nun, hain... Bai, engarbi, ez, hori ere, bada. Bueno, baina, bai, ematen dunez, bai. Zer ematen dizu, zuri, perkusioak? Ze gero ere probatuko zenituen orain ere duela, piano ere ikasi duzu, eta seguraski beste hainbat instrumentu ere joko dituzu, baina zer du perkusioak zuretzat edo zer ematen dizu? Ez dakit, beste elkarrezketa den ere esaten nun, niretzako dakala lurrarekin lotura bat perkusioak, eta hor dago lan, ez, sentitzen deten zerbait, oso barruan dagoen zerbait, eta horrekin konektatzen dagoena. Pentsatzen dut ere, hori, alderdi teknikoa asko garatzen dezunen instrumentu batekin, erosago zaude, gustorago, eta errezago jotzen dezu, bai. Baina ez instrumentu batzekin ere, gustora nabil, eta uste instrumentu bakoitzak ematen dizula zerbait ezberdina. Nik aizizko instrumentuak ez ditu jotzen, eta batzutan esateko, ikasiko nukea, bestea ez, pixkat hortikan. Azkenean instrumentu bakoitzak eskaintzen dizulako zerbait, eta bai, baina, perkusioak niri eskaintzen dit hori. Lurrarekiko eta... Bai, lurra edo, ez, pixu hori, eta bai, nik uste hori daukala, bai. Aipatu du nik ez, Goiurik esan duen bezala, lan asko edo hainbat proiektutan aritu zara, artista askorekin, eta mugimenduan edo dantzan ere ikusi zaitugu noizbait, hori ere gustatzen zaizu pixka bat probatzea beste gauza batzuk ere musika zaratago, zure ikuskizun edo zure lanetan? Bai, antzerkiarekin ukiden lotura gehiago amaren gatik, eta nik adiaz hori bai pentsatzen ez banintz musikari izango agian aktorea izango nintzela, osasuna etortikan nebili nintzen, baina bai, nik uste duela urte batzuk hasi nintzen experimentatzen arte disiplina ezberdinetan, eta batez ere musikatik nola hurbildu antzerkira edo mugimendura, eta gustatzen zait. Azken justo denboraldi honetan Jonerekin asko komentatzen dugu, ze hor pixkat dantza eta musikaren arteko zerbait egiten dugu, eta berni dantzaren nahizen, eta pixka broma hori daukagu, baina nik uste zaitela experimentatzea beste disiplina batzuekin, eta musikatik gerturatzea ere disiplina ditara oso interesgarria eritzen zait. Joan den, ez astean esan behar baina duela pare bat aste, esango nuke, nik ikusi nuela Donostiako bulebarrean, IOI izena, hola, IOI lanaren aurre estrenaldia, okerrezpanago Leioako humore azokan estrenatuko duzuena bezala maiatzian, eta lan horri buruz hitzein nahiko nuke, eta baita ere atikekin ez egiten duzun lanari buruz. Duela pare bat urte ere hots lana estrenatu zenuten, eta hotsen, okerrezpanago aiert izan genuen hemen lan horri buruz hizketan, badauka lotura asko zuen familiarekin, eta uste dut musikak eta zuk hor egin duzun lana, baita ioin ere, oso garrantzitsuak direla, eta konta iguzu pixka bat nola izan den zure Aitzona Monen disketxeko diskoiek entzun berreskuratu, hor lanketa izugarri bat egin duzu, ezta? Soinua ateratzeko lan horiei. Bai, hori da, hotxen lantzen duguna da, herri gogoa disketxearen inguruko kontakizun bat edo revisio bat, azkenean herri gogoa disketxea ekartzeko gaur egunera eta pixkat gaur egungo begiratik ikusteko. Eta nik eukin aukera eta zortea entzuteko disketxeko diska guztiak. Bi emanaldien artean entzun ahal izan ditut, ze 200 diska baino gehiago dira. Eta, aukeratu nituen lehenengo batzuk, horrela, interes konkretu batengatik hotxentzako, eta joan naiz aurkitzen altxorrak eta altxorrak denbora guztian, ez? Diska oso bereziak, 60. hamarkada izateko oso proposamen bereziak zerianak, eta baita ere 30. hamarkadan, beste disketxe batzuk sortuak zeudenean ere, azkeneko tandan entzun dituanak, horrelako proposamenak ziren, agian herrikoiagoak, agian proposamen bereziagoak, Xabier Leteren hitza dauzkan, bandarako edatzitako sinfonia moduko bat, ondarruko,
zaken mutrikuko dondaru, baina, bueno, uste mutrikuko herriak egin zuena, arrantzale batzuk hiltzirelako. Diskorien nun ezagutzen, eta proiektorien nun ezagutzen. Eta oso berezia, herritik sortutako proiektu bat izan zen, eta izketxea juten zen, eta gratzen zuen. Bueno, apiskalana izan da, joan deskurritzen diskak, entzuten, eta gero, interes artistiko ezberdinengatik aukeratzen joan pista horiek, ikusteko nola nastu altziren, zer eskaintzen zuten, eta gero nik ere sortu ditute bizpairu musika pieza ezberdin hoiekin bat egiten zuten. Viniloen zaratekin, edo rebobinazioekin, eta horrelako soinuekin. Baita ere ipuinekin. Ipuinak zazka, eta erabiltzen ditu ipuinen hitz ezberdinak sortzeko horrelako musika pieza bereziak. Esan duzu, helburu artistikoen arabera edo bat aukeratzen zenuen edo ez. Oso zaila izan da hori aukeraketa hori adibidez, hainbeste entzuten duzunean, oso ezberdinak ere, esan duzu ipuinak, gero beste batzuk desberdinak. Oso zaila edo nola izan da? Bueno, azkenean interes artistikoa ditzen diogu, baina interes pertsonala, kasi, ez uza entzuten abesti pila bat, eta ez duzu, hau interesatzen zait gaiagatik, eta interesatzen zait, musikalki oso berezia delako garairako, edo azkenean interes pertsonal badago. Gero ere oso argin, oso agian hotxen enokan hain argi zer nahi nuen, ioin ja pixkat argiago enokan. Orduan erresagoa izan da. Eta gero ere zen aurre aukeraketa bat egin, gero aurre aukeraketa hori xietzen duzu, eta gero ere sorkuntza prozesuan, ninduan esaten, hau ez, probatzen. Zaila enuke esango, gelditu dira pila bat kanpoan, baina bai. Beste lan ematin barko da oraindik, ez? Eta gero hori dantzariekinetan nola izan da uztarketa hori, zuk zure proposamena eramaten zenuen eta beraiek ondoren lantzen zuten, elkarrekin joan zarete pixkanaka, edo nola izan da gero hori? Nik uste ezberdina izan dela bakoitzean. Bakoitzean, Jone San Martin koreografiatu du lan hau, eta lehenengo emanaldirako bereik jasitzenen lanean, ni batu nintzenerako, eta aurkitu ere izan genuen formula, edo modua lan egiteko elkarrekin, zezgenekin. Nik Jone San Martin ezagutzen nuen, Jone Amezagarekin batera lehenengo lanean, egontzerako kanpo begirada bezala. Orduan ezagutzen nuen hortikan, eta banekin gutxi gora bera nola egiten zuen lan. Eta berak emantzian askatasun total, azaten zion zuhun probatzen musika gainetik, eta azkena musikak inbaditzen du espazioa, eta eramaten du ikuslea beste leku batera. Eta antzariak jarritzen dute berein koreografiarekin, baina musika ezberdinekin. Torrun ginoazen probatzen gauza ezberdinak, eta oso situazio divertigarriak sortzen ziren, zenik botatzen nien, leteren abesti bat, edo Lurdesen bat, edo botatzen nien Akelarre sortako bat, edo ipuin bat. Bai. Horrela gauzak, edo vinilo zaratak, edo... Eta orduan horre guztiak sortzen zituen gauza oso bereziak. Eta gero joan ginen fintzen, eta pixka bat izten. Zen inoa zuzenean bidaltzen musika, eta ninoa erabakitzen batez ere dantzariak eukitzeko askatasuna denboran, ninoa pixka bat mugitzen musika horiek, alde batera edo bestera, erabakitzen, hemen igoko dut volumena, hemen jetxiko dut, hemen muteatuko dut, hemen sartuko dut, hau pixka. Hori zuzeneko emanaldi bakoitzian, Bai, zuzenekoan. Begira, hori galet behar nizan. Dago prestatuta, baina ez da... Guztiz itxia bezala. Proiektu itxi bat ematen diotena play hasieran, eta jazta. Baizik da, ni noa modifikatzen zuzenean. Azkenean areto bakoitzaren volumenak ere ezberdina dira, erabiltzen ditugun espazio sonora ere sortu nuen, eta horren baude EPA normala, barruan bauzkagu bi altaboz ezkutatuak, eta baude beste batzuk, dirala kalean jartzen diren altabozoiek, bizakiten jauteritan edo tamborradan edo lakoak, eta horietako batzuk daude, eta horren soinua mota ezberdina da, aukeratu dezakegu altaboz batetik joan edo bestetikan, eta horrela. Eta horren hori guztia egina dago, baina, zuzenean pixka moldatzeko aukera daukagu, eta... Horrek ere erronka eta zirrara ere sortuko du, ezta? Esan nahi, eta azkenan emanaldi bakoitzare bakarra, hori ere egia da. Hori da, bai. Eta ni pixka zuzeneko interpretean nahi, orduan, eukidu aurretikan sorkuntza eta hori. Baina, hori izan zen hasierako lana, eta bigarrenerako ja, azkenan izan denez, pixka bat hotxen moldaketa bat kalerako, gehi sorkuntza berria, honetan erartean jazagon afinidade hori egina, eta nik uste nahiko batera joan gerala hori, bigarren alde honetan. Baina, berek proposatzen ideia bat, ninduan musikak botatzen gainetik, eta probatzen gina zen. Nik egia da lehen lana hotx ikusi nuela areto itxi batean, eta orduan bukaeran agertu zinen, baina ez nekien momentuan agian ez sortzen edo ari zinenik, eta bigarren hontan berriz kalean ikusi egiten zintudan, eta orduan bai pentsatu nezaken, eta momenture ematen ere soinua egintzen nuen zuzenean, eta baina begira oso interesgarria hori, eta dantzari entzat ere imaginatzen dut izango dela, bai, ez dakizu inoiz,
egon daiteke hor zerbait berria. Bai, hori da, adibidez, egiten nuen, Arabara goaztela, bagian Arabako influentziaren bat, ze daude horlako diskak, edo, pixkat moldatzagatik, Kataluniara junginenean, naiz eta herri gogoakoa ez izan, Asentire de Grat Mikel Lauaren abestia jarri nuen, horrelako pixkat moldaketatxoak inoazen egiten, eta emanaldi bakoitza biziri dago. Eta hori Jon San Martinek nahi zuen horrela izatea, eta bestetik ere badauka nik uste berezitasun bat, dela espazio sonoroak horrela izateak ikuslegoarentzat, bueno, entzute dituzu soinuak leku ezberdinetatik, baina dantzarientzat ere oso berezia da, ze bereek doituta eukitzea monitore batzuk barruan eta dena entzutea. Eta kasu honetan ez da dena entzuten. Orduan, batzutan badakite zerren gainean ari diran dantzatzen, eta beste batzuetan intuitzen dute, baina ez dakite oso ondo. Eta horren nik uste horrek ere ematen diola beste puntu bat. Kaleko bertsioa guztiz ezberdina eta bereziagoan ikuste, bereiek konstientagoa dira zer musika dauden, hala ere pasatzen dira gainazkar eta bereiek buruan dauzkata inbeste gauza, ez dira lain konstiente hori indikan. Horre estreinaldi bi egin ditu, ze musika dagoen momentu horretan. Ze ona, aipatu ditugu, Atiken bi lan hauek, baina beste hainbat lan eta proiektu ere egiten ari zara, eta oroar badu Manuk bere sortzeko modu konkreturen bat. Haunetan, egia da ezberdina zela, agian disketxeko diskoak, eta beste bilaketa mota bat izan da, baina bestela, orain eskuartean ere beste proiekturen baten, residentziatxoren baten egontzara, egoitza batean orain, ez dakit horra adibidez, lan egiteko modua nolakoa den, ikertu egiten duzu asko eta gero sortzen hasi, edo sortzen hasten zara, ez dakit nola... Nik uste lan bakoitza ezberdina dela, oso ezberdina da, nire proiektu pertsonala bat baldin bada, tartar kolektiboarekin egiten duguna, edo garazirekin egiten dudana, edo puirekin ere egin nuen hau eso horrela izan zen, edo kasu honetan, egon naizen egonaldia, enbatarekin izan da, garbi gaioa dituko den emanaldia sortzen egon gera, kainako gita baten estrenatuko duguna, eta borre ere dantzariak daude, ni ere estenan nago, antzerki egiten dugu, testua dauka, haude gauza zeren pilo bat, eta gero nik musikak egiten duen zuzenean, eta horre ere moduan bilatzen. Ezak, nik uste proiektu bakoitza daukala... Eskatzen du bakoitzak bere, ez? Ez garazirekin egiten dugu asko ikerketatik, eta gero ikerketa eta gero musika sortzen diogu, eta beste kasu batzuetan enbatarekin adibidez, momentuan joan probatzen, ideiak elkarbanatzen, eta pixka bat, ensaiotan zuzenean sortzen adibidez. Eta niri adibidez hori asko gustatzen zait. Antzariekin edo antzezlekin egotea momentuan, eta hor sortzen egotea nire eta pixka bat batera egitea lan. Testua aipatu duzu, testuarekin ere eroso sentitzen zara. Bezakit? Eroso, eukiden lotura egin izan dut antzerki pixkat, eta gustora nago, baina, ikusiko dugu. Ekainaren 21 non estrenatuko duzu, Jataben, Maruri Jataberri. Osondo? Apple a day. One. Don't touch me. Kids. Bailey, don't touch me. Away. Ikusten ari direne, entzun ere entzun dugu ezta, Jone Amezagarekin egindako Remedios Valsen lan hau, eta hontan ere zu fisikoki hortxe mugimenduan edo dantzan ikusten zaitugu. Jonerekin esan dut, urteak daramatzazu lanean, eta tartar kolektiboa, ondo esan dut? Bai, tartar kolektiboa sortu duzue duela gutxi, ez da egin gutxia, kaso. Bai, duela 5-6 urte ginen elkarrekin lanean, eta pixkat entidade bat eman nahian, duela 2 urte jarri genion izan hori, tartar kolektiboaren. Oiana, eta guk elkarrekin ikusiko. Irurok elkarrekin ikusi ginen. Bai, Tabakaleran. Goiko pixuan, kutsa fundazioaren... edo zen, edo... Bai, nuk uste, zala making of ez, work in progress moduan oraindik zegoen emanaldi bat, ez? Bai, Tabakaleran ikusi ginen. Baina beste emanaldia zen. Baina zen, Anapol... Zerbait noizbait nonbait, ez? Anapola dei, zan? Ez que bat zeukan, Gauza, zerbait noizbait nonbait izan zen lehenengo ikerketa egin genuen ikerketa edo lehenengo lana sortzen hasi ginen elkarrekin, zeuzkana 3 zati oso ezberdinak zirenak, pixkatorlaneko naste borraste, eta hortikan erabaki genuen, nik uste hasierako ideia nagertzen dena, Anapola de Equips de Doctora ideia horretatik, piezatxoa sortzea, iztea ideia bat. Eta hortikan sortu genuen Remedios Valsen 5 minutukoa. Gogoan dut, atera ginenean Tabakaleratik, ezin genuen burutik endu, Anapola dei, eta horrela aritu ginen iruak, bai. Bai, gelditzen da. Eta orduzik igual ezkara, Juan, hilkarrekin ikustera lan bat. Eta zenbat urte esan duzu, duela, zenbat izan zen hori? 3 izango dira. Ez, gehiago, bai. Pieza txikia da, 22koa, orduan... Bai, 5 edo horrela. Bai.
Pekatua. Agenda astero esaten dugu, Venga, joango gara. Bai, eta Laizter dugu. eta Laizter agendari tarteare egingo diogu, baina Manurekin jarraituko dugu urrengo minututxo hauetan, oraindik zertxo bai gehiago jakin nahi dugulako, Jana. Bueno, ari ginen ez, Jone Amezagarekin egiten duzun lan hori buruz, lanon hauei buruz hizketan, kontaiguzu pixka bat, adibidez Remedio Bal sortan zu ere, ez, mugimendua nola sentitzen zaren, eta gero partiturak partekatuz proiektua ere, politia iruditzen zaitola jendeari ezagutzera emateko. Bai, bueno, Remedios Bal piezan, azkenean Jonetan ni gaude musika eta dantza egiten, pixkat, azkenean transdisciplinarra da, oza, hau da, disiplina dantzatik edo musikatik bereizten da, eta bi disiplinak batzera, eta orduan, pixkat horrengoz gure sortze modua edo gure sortzeko hizkuntza hori da, dantza eta musikatik batera, horrengoz. Eta partiturak praktikatu izan da, aurreko urtean abiatu genuen proiektu bat, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bati esker egin genuena, eta ahal izan genuen Remedios Bal pieza hori partitura batera pasa, eta probatu ahal izan dugu interprete ezberdinekin. Dantzari eta musikari ezberdinekin, ea beraiek gai diren irakurtzeko edo ez, gai izango diren pieza tal cual representatzeko, ze ezberdintasun dauden musikari bati ematen badiot edo dantzari bati, eta azkenan daka notazio musikala, notazio testuala, eta baita ere mapa bat. Eta horren, pues hortan ibili gera, eta horrek ere eraman gaitu beste leku batzetara, justo aurten gaudena, eta Tartar kolektiboarekin, agian modu pedagogiko baten lantzera hori, edo tailerrak egiteko, edo baita ere beste artista batzuekin lantzeko, edo sortzeko, ze ikusi genuen, sortu genuen beste bertsio bat, zela partituraren, Remedios Balsen oinarria hartu, eta hortikan partitura irekiago bat sortzea, eta horrek albidetzen zigun beste leku batera eramatea, adibidez. Orduan, aurreko urtean egin genituen egonaldi batzuk, eta bilegina pixkat saltxeatzen, eta aurten asmoa da jarraitzea hortikan, eta ikustea ze lekutara eraman dezak. Zauza interesgarriak, ez da? Eta nasketa horiek izugarri gustatzen zaizkit, eta ikerketa horieketan eri. Bai? Bai, nik uste azkenean, lanbakoitzak eramaten gaitu leku batera, jonek eta nik esaten dugu, hops, azkenean ikertu, azken urte honetan bagabiltza, baina, nik uste horrentxo hor gabiltzala, eta bai aurten ja nabaritzen dugula ikerketa hori joala, sortze prozesu bat eruntz agian, baina, gure lana pixkatorla. Badagur musika garaikidean egindako ibiliaren eraginean, nolabait, garaikideak proposatzen du ez notazioan beste esparru batzutara, beste notatzeko modu batzutara edo jotzeko aukera, ez, eta akaso naizta garaikidetik musika estilo bezala urrundu, bai esentzia hori irakurtzeko, planteatzeko modu ezberdinek igual eragin dute? Bai, nik uste eragina izan zuen zuzenean, nire masterra maigeran, saiatu ginen pieza bat egiten, zela dantzari eta musikari batentzat, etzegoela idatzi eta dantzari batentzat, zela bi musikari batentzat, eta horrek egin dituen gure, gora berak, eta nik uste hor, jone ere pikatu zela modu sano batean, esatea, baina, eta honola alkoholitzateke idatzi dantzari batentzat benetan. Eta bestale batetik noski, musika garaikideak zen notazio berri bat sortzen du, eta niretzako gurea ez dago hain urruti musika garaikidetik. Nik uste, agian da musika teatrala edo pixkat beste leku batera, baina, hortxe dago, niretzako egiten duguna musika da ere. Bai. Piskat hortikan, kuriosidade horretatik, eraman dugu partitura batera, bai. Esan dut atzerrian ere, egon izan zara, oporto nahi egintzen dituen ikasketak, baina Afrikan ere, Ekuatoria Ginean ere, bertako artistekin izan zara bertan hola proiektu batean, zu eta Mikel Ugarte joan zineten hemendik, ez da? Eta uste dut, hola musika trukak eta moduko bat, egintzela edo kultura. Ez dakit hango edo horrelako esperientzitatik zer ekartzen duen Manuk, eta gero hori, nolabait sartzen duzu edo uste duzu eragiten dizula gero zure musikan edo? Nik uste proiektu hori oso berezi izan zen, musika bulogoak sustatu zen proiektu bat izan zen, eta bertan egon ginen bertako hiru artista ezberdinekin lanean, eta gero kontzertu bat egin genuen, txalaparta, perkusio tradizionala, pianoa, abeslari bat ere zegoen, pixka denetarik, eta oso berezi izan zen. Eta nik uste, esperientzia pertsonalak betira egiten duela sortzen eta sorkuntzan, eta baita ere gero interprete bezala. Azkenean nik ere lan egiten dut interprete bezala, beste talde batzuekin, Mirua taldearekin, edo Sarrabete, edo Gori taldean ere hortzen nabil. Azkenean, eramaten dizu, beste tabla batzuk hartzera, beste modu batera egotea aztenan, eta nik uste proiektu horiek eragiten dutela. Interprete modura, eta gero sortzaien modura noski behet, eta azkenean ez dakit nola, nik enuke jakingo esaten, eragiten dit, etorri nintzenan nik, eta
Bai, Ginea Ekuatorialeko ritmo hau ekarri dut onera. Bai, Ez da hain konkretua, baina nik uste hor dagoela eragina eta demora guztien. Ziprestitzen duela, ez? Nik uste guzti hori. Ziurraski berehala bukatzen joan beharko dugu, baina hola bukatzen joateko esan dugu... Nik gozat esango izut doiana, eguerdiko amabietara bitarte dagoen bidea, zuk gidatuko duzu. Vale. Beraz, zuk egin aukerak. Vale, orduan aurretik beste galderatxo bat. Pui barra laipatu dut, ezta? Hemen izan genuen, ja, urteak badira, egontzela, eta huesos lanari buruz ere aritu ginen. Ez dakit, justu azken emanaldiren bat, oraintxe duzu Undermountain, ez? Irakurri dut... Bai, apiriako 26an. Justu, hori da, bai, asteburuetan ez, urrenguan. Ez dakit, nola gogoratzen duzun, karo, urteak dira ere lan elkarrekin sortu zenutela, ez? Pui barra gogoratzen ez duten entzat, olerkaria da, edo olerki batzuk idatzi zituen, bueno, idazten jarraitzen du, noski? Eta zuk egin zenuen, musikatu bezala egiten duzu, irakurketa moduko hori edo. Nola izan zen, adibidez, beste disiplina batekin, ez, lan egin duzu horrere? Bai, oinan eretzako kriston sorte izan zen pandemiaren urte hori, 2020an, masterra bukatzen, itzuli nintzen oportotiko nera, eta pui ezagutu nuen, eta horraz ginen lanean. Oso esperientzia polita izan zen hitzarekin nolako inoiz lan egin, eta esan pilatik hasi genuen bai berak eta bai nik uste. Eta bai, badira 2 urte aurkeztu genuela, 2 edo 3 diska aurkeztu genuela, egin genuela emanaldi laneko handi bat, eta azken urteetan emanaldi gutxi ginen egiten, eta bakoitza beste gauza batera, eta nik uste modu bat dela ere, esateko, gozen ematea bukaera bat, eta amaiera bat, puik nahi zuen, eta nik bai, eta Undermountain ja egon ginela lehenago, eta nik uste, gehiasan asko markatu gintuela diska horrek bioi, gero puibili da dantzarekin eta lanean, Shinen eta, La Sala konpainiarekin, eta gero nik ez eta auki aukera gehiago olerkari edo poeta batekin lan egiteko, baina, nik uste asko ikasi genuela eta gero aplikatu dugula gure lanetan. Zesaiatzen ginen bai izatea poesia lagunduko zuen musika bat, baina baita ere bien arteko zerbait, ez? Bai, eta bakarrik musika eta olerkia, ez? Eta elkartu hori da. Orduan batzutan bai da, pixkate akompainanteagoa edo laguntzen diot gehiago, eta beste batzutan bion artean sortzen genuen. Eta diskarako espreski sortu genituen pieza batzuk. Orduan, esperientzia oso polita izan zen, abeslari batekin sortu beharrean, olerkari batekin. Eta esan dugun bezala, apirilaren 26an azken aukera izango da, oraingoz behintzat. Bai, eta ezakit txarreraik dagoen, uste begira. Bueno, doazenek disfruta dezatela, ez da? Igeldon dagoen Undermountain leku espazio berezi hortan izango da. Politia, itxiera politia, lekua ere oso egokia irutzen zaitolako, ez da? Bai, eta bertan egon ginere bai, lehenago, eta, apizkat azkenan gaina horrelako gune batek eskaintzen dizu zure modura antolatu alizatea, eta esan oso eskertua gaudez, oso eskuzabala dira, beraz, gogo askorekin. Ze onda, ipatu dut, nik biografian esan ditut, lantxo batzuk. Gero, entzun dugu oraintxe elkarrizketan, zenbat alderekin ere interprete bezala aritzen den. Oraintxe egonaldi batean egontzara. Eskuartean, proiektu askorekin zabiltza, ez da? Aurreko urteko iraian, eskelen entzun dizu biografian, irakasle bezala dabil, jaen abil irakasle. Ezin dezu. Bai, baina, kinun aukera saltoa emateko, bizitzako kontuak direla, eta orduan aurten nagoa saiatzen, pixkatuntaz bizitzea, egia da, Euskal Herrian interprete eta sortzaile bezala bizitzea bakarrik dala bizitzaneko prekarioa, eta horren proiektu asko bai, baina eske proiektu asko izan behar dituzu bizine balin badezu. Orduan, pixkat dago hor mugan, pixkat horrentxe nago hor, denari pixkat baiezkoan eta nahiko alde batetik bestera, esan asko gustatzen zait horrela ibiltzea, eta gauza ezberdinetan ibiltzea, zugarri maite dut, baino, ikusi beharko da, zerrela urte asko ere egotea, sortea izango litzateke lan asko daukazolako, baina baita ere da pixkat kaosa, orduan, ikusi behar da nola ibiltzen gen, eta nola antolatzen duten. Baina, bai, azkenean interprete bezala lan egiten dut, lan egin behar dalako, eta gero sortzaile bezala dauzkat nire proiektuak, eta hor jarritzen dugu. Aipatu dugu enbatarena ekainaren 21, maiatzean uste dut dela IOIA-tikena lehioan, ez dut gogoratzen 15 eta 16, ez dakit besteren bat horrela eskuartean, edo oraingoz, estrenaldi hurbilenak horiek izango dira. Bai, horiek izango dira, eta baita esan nahi dut Remedios Vals tartar kolektiboarena ingo dugu eztenan, ekainak 6ean, eta gaina urteko emanaldia izango da, zike bitu, hor badago aukera ere. Larun bata da, ekainaren 6a.
Renderin izango da, ez dakiz espaziotan, hori zu jakin Kalean egingo. Kalean, joan naiteke ni. Ni gorain kaleko ikuskizun guztik. Ni egon nintzen. Horra gonbiatuko baitu zuak aso, Jana. Begira, larun bata da, egon politia izan daiteke, eta Aixa pozpozik egon zen bere musike ritmoekin dantzan. Bai, ez da? Bai, nire bai. Bueno, jarraitu genezak, ez da izketan, eta segur beste proiektu batzuk edo. Zehose ateako genukela hortik, baina bada espada igual ja ordua hurbiltzen nahi da, eta ez dutan kasartu nahi inigo. Ez bada. Ba, eskerrik asko, Manu, gaurkoan gurera hurbiltzeagatik, gainera hori, egonalditik etorri berri, ez? Bueno, enbatakoak ere hemen izan genituen, duela xentere bai, eta kontatuko dugu horren berri ere kaina hurbiltzen denian, baina mila esker, ez dakizuk erola zerbait gehiago aipatu nahi duzu? Ez, mila esker zoi, bueno, aipatu nahi, hasieran aipatu zola atikekin, hotx eta ioiren musika bai, baina urbizitan, niretak egin zuen musika, nik egin interpreten zela nebile, zike oso polita ere hor familiarteko edako una, eta Urantzurena Iñaki Alberdiak ordenistarekin da, baina berak egin ditu arregloak, nik perkusia gehitu diot. Bai. Baina hoxe bakarrik eta, mi esker. Bai, eskerrik asko zuri. Entzuleok, Manu gaine behobidea agurtu berri dugu. Minutu pare bat egingo ditugu Josmel Lazoren proiektu honekin, oso gauza ederra egin du, Euskal Herrian finkatutako kubatarrak, hemen Guillermo Soloaga bajuan, eta Juan Morriza boli baterian duelarik. Kuba inguruan ibilitakoak dira dola gutxi gainera, baina gure entrevista akustikoetara ere animatzen zaigun Josmel, euskaraz ere pixka bat moldatzen delako eta kasu estututa lortuko dugulako. Hemen konvergentzia lanetik, timba con libertad. Ser tratado y tratar a los demás como seres humanos. Es cambiar todo lo que debe ser cambiado. Entzuleok 5 minutu eguerdiko 12etarako, hemen Josmel Lazoren proiektu honekin, Josmel Lazo trio honekin aritu gara azken minutuetan, eta azken 5 minutu hauetan Oiana, arte zenikoen agendari heldu behar diogu bixi, baina behar bezala. Bai, gaur hasiko gara, Loren hizkuntza lana, La Mapatxa antzerki konpainia duela gutxi sortu zen Bilbon, eta beraien lan hau Beasainen egongo da gaur, Usurbe antzokian atxaldeko 8:30. 2 baso batur lana berriz, asteburuan tope Ziortza Bolibarren izango da gaur, bihar Hiriburun eta igandean berriz Lezoko Gezala auditoriumean 7:30. Abdukzioak, barbaridad! Jurretako Ibarretxe kulturgunean eskeniko da atxaldeko 7:00 komedia hau, eta bertan 1967an Marisoli gertatu zitzaiona kontatuko dute, baina
joan etorria egingo du gaur egungo gizartera edo. Jon Plazaola, AA aita lanarekin Lekeitioko ikusgarri aretoan izango da 8:30 eta Desobedienteak 18/88 berriz, Elorrioko Arriola antzokian atxaldeko 8:00. Hori esek proposamenetako batzuk, baina gehiago ere badauzkagu oiana eta egingo dugu aurrera. Bai, 2 pieza motz, zaku berekoak eta hautagaia eskainiko dira Baionako Biltxokon atxaldeko 7:00 eta Anagoitiak bere katana lana Gasteizko Kubik aretoan eskainiko du 8:00. Kolapsoa berriz, Elgoibarko herriko antzokian eskiniko da 7:00 eta bertan ez dakik gogoan duzuen, ez erosteko nahi edo desioa saltzen duen enpresa bat ikusiko dugu lan hori egin nahian. Larunbatean Astigarragan izango dira eta igandean Atxondoko Apatako frontoian. Beste lan bat eta kasu honetan, Manuren ama izango du bertan, Las Reinas kanpina Olatz Beobide aktore lanetan dabil hemen, Legazpiko Latxartegi aretoan eskinuko dute 7:30 komedia arin, beltz eta absurdoa La Cuerda Teatro eta Asier Álvarez de Arkaiak sortutako lan hau. Eros eta Afroditaren aitortzak lana, Andoni Mutiloaren eta Estikurielen lan hau Ordiziako herri antzokian eskiniko da 8:30 eta Margolari bakarkako lan edo umore lan hau Igorreko Kinu gaztetxean 8:00. Nor naizen baneki lana ere, biraka jarraitzen du lan honek eta Burlatan izango dira gaur 8:00 eta Adrian Bergson Johnson Euskaldun Amerikarra Hendaiako Borderline fabrikara hurbilduko da. Eta dantza gutxiago daukago egun hauetan, edo behintzat topatu dudan lekuren batean, lana eskiniko da, Basauriko Sozial Antzokian 8:00 eta 52 Blau, Bilboko Berreginen Museoan 7:00. Larumatean Iñaki Fifek idatzitako etxea lana Larraunen eskeniko da, eta JM Brutal, Gernika Lumoko Merkurio iturrian eguerdiko ordu batean. Izozki saltzaile bada, protagonista, 1943an Bigarren Mundu Gerra gelditzea lortu zuena. Kuriosoa. Zuk ikusia daukazu? Nik ez daukate ikusia, baina esango dizuet Laizter Tolosan egongo dira. Hori esan barren, bai. Bai. Ez que, antzerki bat eta gainera izozkiak banatzen dituzte. Ezin bestean joan beharreko horitakoa. Eta noizen badakiz, gero itzengo dugu horri buruz. Sehaska Kantagorriari lana, Bergarako seminarixoan, aspaldi zebiltzan ola geldixio, baina berriz ere lana ikusteko aukera izango dugu, ama alaben harremana erakusten duena, izpen artekoa, erditzeari buruz, alduntzeari buruz, gauza askori buruz, emakumea hor pixkat ardatz duelarik. Filipina Balbina, klaun emakumeak historian Usurbigo Pelaionean eskiniko du Bea Larrañagak 7:00 eta Lourdes Iriondo kontuak eta kantuak lana Iruñako Laban eskiniko da 6:00. Eta Zuberako Maxkaradak jarraitzen dugu hauekin eta Barkoxen izango dira asteburu honetan. Badakizu New York dagoen eta rabe bat Londonen non egin. Baina ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den, hori kantatzen du Mikel Marquezek. Euna Donostiako Gaztezenan oiana, Valentziagaren mundua horrentzat abia puntu hartzen duen lana, eta bizi ordo dugulako, Klera Legazpiko Latxartegin, arratsaldeko 5:00 Kukairen lana, aurrentzat bideratutako nolabait, disiplinarteko proiektua, Itzaletik Ezpeletan arratsaleko 5:30, bertako dantza taldeak sortua, emakumeen papera aztertuz, eta Berdiniren distira oinatiko kulturetxean eta iganderako Kandida erandion, Supituki show oinatin, R&J, uste torrela esan behar dugula, Bilboko BPK aretoan, Pelikuleroa Gasteizko Izaskun kulturgunean, Afanador Baluarten Iruñean, Azala Hendaiako Mendizolan, todo este ruido Ribafarodako kulturetxean, bidantzari eta dron baten arteko etorkizun posible bat marrazten duen poema, Ultimatun Ahoizko kulturetxean, eta Victoria Eugenian, gero Axular dantza taldearen eskutik, agoteako Jana Maritoren agenbe, urrengo ostiralera arte, atzara hemen izango gainera, bi aste barru ikusiko dugu elkar, Goiuri Zeiza zu bi aste barru ikusiko zaitugu, ze Saharar kanpalekuetara doa Goiuri, tarteka audiotxo batzuk helaraziko dizkiguzu kontatzeko esperientzia nolakoa izaten ari den, eta bertan gainera emakume mugimendu potente baten lekuko izango zara, beraz, uste dut oso interesgarri izango dela, bertatik, zure ekarpena gurera egitea, eta entzuleo gubagoaz astelenen arte, baina gogoratu, orain informazioaren txanda, eta, larunbat honetan, erregekopako finalaren
futbolaren kontakizun berezia egingo dutela gure lankidek, bertan Aitor Arregi eta Jon Garate ariko dira Sevillatik, Iker Gurrutxaga, estudioetatik, eta tira, bertan futbolaren zirrara maite baduzu, gura gozatzeko aukera izango duzuela. Gu bagoaz, entzuleok, astelehenera arte, hemen bueltan ni behintzat izango naiz. Ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.